Kaixo? Tuin berba, maio berba. Kaixo. Hola. Kaixo. Goizeko behatzirak. Hostia, Mikel, ¿habla? Kaixo. Se te oye muy bajo, Kaixo. No va el micro. Baina neria bakarriko. Hola. Bai. Ja, eske neria bakarria guztate. Vale. Kaixo, goizeko bederatzita dira. Ez da izen magarradu aretxaletan eta aurko albistegiari hasiera. Kaixo. Gauza bat, ni ez dakitan mikro ez, baina oso saturo entzuten naiz, Osa, ez dakitan nere mikroa no, nere kaskua dian, baina saturauta entzuten naiz, asako. Osa, ni neri, Jo zuri eta ondo entzuten txatei, baina... Hola, vale. Osa, jodi... El micro desactivado. Yo ahora tampoco escucho. Hola. Kaixo. Dira, 12 gradu aretxaletan eta gaurkoan albistegiari hasieran. Hola. Es un plan al casteko. Bai. Esta entzut. Seguiu. Es que estáis esan, bueno. Bai? Bani ondo entzut. Es que hori... Ni neri gaizki entzuten naiz, ondo entzuten txar. Nik atoi esaten un gaizki entzuten itzela nire buruan. Es que ni jota, Habla? A lo bestia... Kaixo. Bigarren mikroan. Kaixo. No. Urrengo 15 minutuetan zehar albisteen inguruan hitz egingo dugu. Gaurkoan kirola, politika, kultura eta ekonomia bezalako gaiak landuko ditugu. Baita eguraldia ere. Beste Gu kontau biu, osuek. Vale. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21... Ja! Hola, egun bi arte, Lander. Goiz dana. Segi bingot? Estela dut hola eta kontau segundo. Me han muteado, yo creo. No se te oye, A ver. Laugarren mikroak enduta hau, ez? Sí que te voy a rayar egiten da dela. Es que ni jota ez entzuten dira. Vale, durea estimutuna bestela zurekin agaten naiz. Vale. Eta hor da ni gero zei jot. Ose, claro, ni berriz hartu naiz. Osa, zurea...
Kaixo, goizeko 9 dira, 12 gradu aretxaoletan eta gaurko albistegiari hasiera emango diogu. Urrengo 15 minutuetan zehar albisteen inguruan hitz egingo dugu. Gaurkoan, kirola, politika, kultura eta ekonomia bezalako gaiak landuko ditugu. Baita eguraldia ere, besteak beste, Ukrainako gerra, Irulegiko eskua eta autobus gidarien greba aipatuko ditugu. Gaurkoan, hainbat kazetari izango ditugu berri hauen inguruan hitz egiten, hain zuzen, Josu Zubia, Maio Etxeberria, Mikel Ortiz de Mendibil, Clara Mailin, Beñat Martxan, Claudia Crespo, Maren Zumeta eta Lander Aranburu. Az gaitezen eguraldiarekin. 2024ko abenduaren 19 hodeiak ugaritzea aurreikusten da Euskal Autonomia Erkidegoan. Temperatura minimoak 6 eta maksimoak 15 gradu artean izatea espero da. Arratsaldean euria egitea espero da eta iparraldeko haizeak 100 km/orduko boladak espero dira. Gainera, Estatuko Meteorologia Agentziak jakinarazi duenez, ezohiko antizikloi indartsu bat iritsiko da eta horrek erabateko aldaketa ekarriko du Espainiako baldintza klimatikoetan gabonak baino lehen. Klima gehien bat lehorra eta hoi baino beroagoa izatea espero da, haizearekin bada ere. Hala ere, Galizian euri gehiago espero da datorren astearen erdialdean helduko den fronte baten ondorioz. Antizikloi honek urrengo 3 asteetan klima menderatuko du eta prezipitazioak murriztuko ditu penintxula ekialdean, erdialdean eta hegoaldean baita artxipelagoan ere. Beraz, gaur, aurreikusitako baldintzak haizetsu eta euritsuagatik neurriak hartzea gomendatzen da. Errusiako babes nuklearreko buruzagia hil da Moskuko atentatu batean. Erradiologikako errusiar buruzagi Igor Kirillov eraile izan da pasaden astearten lehergailu atentatu batean, zirrak esaten duen arabera. Dute. Igor Kirillov, teniente generalaren aurkako gaurko bomba erasoa, Ukrainiako segurtasun zerbitzuen operazio berezia dela jakinarazi diote iturriek Ukrainiako albiste agentzia publikoari, Ukrinform eta beste hedabide batzuei. Segurtasun zerbitzuak egun bat lehenago deklaratu zuen Kirillov gerra krimenen susmagarritzat, Ukrainiako armadaren aurka arma kimikoak erabiltzea agindu izanagatik. Hala ere, Ukrainiako iturri ofizialak ez du oraindik egiletza baieztatu. Irulegiko eskuaren interpretazio berria ikusgai dago Nafarroako Prehistoria Museoan. Orain dela 2 urte aurkeztu zen Irulegiko aurkikuntza museoan ikusgai dago behin-behineko modu batean. Euskal Zorioneke jainkosari eskainitako oparia dela jakinarazi dute. Aurreko aretoan kokatzen da. Aretoa museoko lurpeko eremuan kokatzen da. Bertan, piezari buruzko informazioa pilatzen duen panel bat dago. Eta honen eskuinetan, eskuaren aurkikuntza lekua eta testuingurua azaltzen duten pantaila dago xehetasun guztiekin. Matxina Estaranek Irulegiko induzketen zuzendariak aitortu dio garari jada eskua Nafarroako museoan ikusgai dagoela. Baldintza optimoekin, bitrina egokiarekin eta bere segurtasunerako estandarrekin. Hezetasuna eta temperatura maila egokiak. Guztia beharrezkoa da horrelako pieza garrantzitsu batentzat. EH Bildu Bizkaiako Diputazioarekin akordio batera heldu da. Bi hauek aurrekontuen gaieko akordio batera heldu dira, horren arabera abstenitu egingo da kontuetako bozketan. 33 milioi euroko neurri sorta baten truke. Besteak beste etxebizitzari, trantsizio ekosozialari, zaintzari eta mugikortasunari dagokionez. Aurkeztutako kontuen bozketan. 33 milioi euroko balioa duten proposamenen pakete zabal baten truke. EH Bildu hasiera batean negoziazioa bateratua proposatu zuen Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako aldundietan, eta Lakuako gobernuan, gauzatu ez ziren erronka estrategikoen inguruan. Bigarren fasean, gizartea eraldatzeko antzeko planteamenduak eman zaizkie erakunde bakoitzari. Oposizioko beste bi alderdiak bezala, EH Bilduko osoko zuzenketa aurkeztu zuen Bizkaiko Foru Aldundien kontuetan, baina hilaren 13an atzera egin zuen, elkarrizketarako tartea zegoela eta akordio tartea zegoela iritsita.
4.000 lanpostu publikoko lan eskaintza bat onartu du Eusko Jaurlaritzak. Lanpostu gehienak hezkuntza eta osasunerako izango dira. Gainera, urtea amaitu baino lehen 3.400 lanpostu egonkortuko dira administrazio orokorretarako. Eusko Jaurlaritzak 3.989 lanpostuko lep bat onartu du. Eusko Jaurlaritzak 3.959 lanpostuko lep bat onartu du. Gehienak Osakidetzan 1.886 eta hezkuntzan 1.046 eskainiko direlarik. 2025-etik 2027 egingo dituzte deialdi publikoak. Behin-behinekotasuna 8%tik behera jaisteko eta belaunaldi erreleboa bermatzeko. Lanpostu hauek berpiztu 2020-2024 programarekin bat datoz, enplegua eta ekonomia suspertzeko helburuarekin. Hala ere, LAB sindikatuak salatu du gobernuak alde bakarrez erabaki duela lan eskaintza publikoa. Sindikatuen iritzia kontuan hartu gabe. Halaber, kritikatu du eskaintzak ez duela Europako helburua beteko eta 3 urte atzeratuko dela. Elak berri Osakidetzaren behin-behinekotasunaren datuak makillatu izana salatu du, 6.000 langile aldi baterako kontratuetan utzita. Bi sindikatuek eskaintza ez nahikotzat jo dute eta gobernuaren jokabidea gaitzesi dute. Frantziak berretsi du ez dela martxan jarriko Euskal IA 2022 arte. Puentek adierazi du Frantziak ez diola Espainiak ematen dion bezain garrantzi handia ematen abiadura handiko trenari. Espainiako garraio ministro Oskar Puentek azaldu du hala jakinarazi ziola Parisek bien arteko azken bileran. Garoa Baiko senatari Uxue Barkosen galderari erantzunez, Puentek Espainiako senatuan azaldu du Espainiako gobernuak indarra egin duela Euskal IA eta Ipar Euskal Herria elkartuko lituzken abiadura handiko tren konexiorako lanak bizkortzeko. Baina ezinbestekoa da Parisena ere, eta hark ez dio auziari lehentasun bera ematen. Hala, Puente kritiko azaldu da Parisen erantzunetek. Batetik, uste duelako ez duela obraren aldeko jarrera bera, eta bestetik, Frantziako politikaren egoera desegonkorratik aurten 4 ministro izan dituelako mahai beraren beste aldean. Binakako txapelketaren prestakuntzarekin ari da A2 kluba lanean. Naroa Elizalde omenduko dela laugarren ekitaldian. Abenduaren 21 hasiko da lehia, Olaberrian eta martxoak 29an jokatuko da finala Iruñako Labrieta pilotalekuan. A2 pilota klubak antolatu duen binakako txapelketaren euskarri honetan, Naroa Elizalde Txokolonea klubeko pilotari zubietarra agiri da pilota jotzen. Maitasunez betetako keinua da, beste bat, hainbat eta hainbat egin baitizkiote azken aldian. Gaixo dago, eta klubeko kideek edozein aukera aprobetxatzen dute arindarra eta adorea emateko. Mezuak eta pankartak edozer balio du lagunari garaizail honetan gertutasuna, maitasuna eta babesa dirazteko. Etxokolonea ez da egon Iruñako Ziudadelako armen aretoan, baina oso presente izan da. Familia bat gara A2en hori dela eta kolpe oso gogorra izan da Naroari gertatutakoa. Oso presente dugu beti, eta txapelketa hau aprobetxatu nahi dugu ura omentzeko. Esan du Jera Agirre A2eko pilotari eta ordezkariak. Etxokolonearen gaixotasunarena ez da izan A2eko kidek azkenaldian izan duten zori gaiztoko gertakari bakarra. Andrea Aldaregia pilotariak auto istripu larria izan zuen irailean. Ura ere askotan izan dute gogoan, baita gaur ere. Errealak 10 auzoan dauden iskanbilak leuntzeko aisialdi gune bat sortzea nahi du. Errealak Anoetako estadioan gune bat irekitzea pentsatzen ari da. Amorratuenak bertan egoteko eta 10 auzoan egoten diren iskanbilak lasaitzeko.
Europako futbol talde askoren ultrak etortzen dira anoetara partidoak ikustera eta beraien taldeak animatzera. Azken aldian gertatu den bezala, poliziak segurtasuna areagotu egin du egon diren arazoak direla eta adibidez, Anderlecht futbol taldeko ultrekin izan zituzten arazoak. Arazo hauek Amara auzoan gertatzen dira batez ere, han edaten egoten direlako eta gero estadiorako bidean egiten dutelako modu nahiko bortitz batean, auzokideak etxetatik atera ezinean. Hori ekiditeko, futbol taldea estadioaren kanpoaldean ultrentzako gune bat ireki nahi du, han kontrolatuak egoteko momentu guztietan, eta gertatu diren egoerak ez errepikatzeko. Hala ere, Errealeko abonatuak boto eskubidea izango dute hemen. Izan ere askok pentsatzen dute negozio plan bat dela Errealak freskagarrien eta edarien monopolioa izateko, afizionatu kanpotarretan behintzat. Abantza eta Ekialde buseko langileak egingo duten grebak Santo Tomas eguneko mugikortasuna zailduko dute. Ekialde buseko enpresa batzordeak greba iragarri du datozen egunetan, zehazki abenduaren 21, 24 eta 31. Donostia eta Pasaia eta Errenteria eta Irun konektatzen duten lineak murriztuak izango dira beste batzuen artean. Gipuzkoako autobus enpresako langileak Ekialde bus hurrengo zapatuan Santo Tomas eguna greba bat egingo dute, eta abenduak 24 eta 31 egunak ere, lan baldintza egokia eta transporte publiko duina aldarrikatzen. Greba honek 21ean Abantza enpresako lehen pesa zena geldialdiarekin koinzidituko du. Horrela, lurraldebuseko zerbitzuak Gipuzkoan Santo Tomas egunean asko murriztuko dira. Alde batetik, Ekialde busek Donostia, Errenteria, Pasaia, Irun eta Hondarribiarekin lotzen dituzten konexioetan. Lurraldebusen 19 linea arte aritzen dira Ekialde busen, Donostialdea, Arzualdea eta Bidasoa lortzen dituztenak. Linea horiek hilaren 21ko goizeko 5-etatik 22ko goizeko 6 arte egongo dira kaltetuta. Bestalde, Debagaraia, Debabarrena eta Donostiatik Bilborako loturak hartzen dituzten Abantza lineak ere murriztu egingo dira. Ekialde busen batzordeak salatu du autobus erabiltzaileen kopurua 150 igo dela 2011ko 4 milioitik aurten 10 milioira, baina autobus kopurua ez dela handitu, baizik eta murriztu. Horrek bidaiariei zerbitzu eskasa ematea eta langileak lankarga neurrigabea pairatzen eragin du. Ordutegiak betetzea saiatuz eta etengabeko estresa sortuz, osasunean kalteak eraginez. Langileek neurriak hartzea eskatu diete enpresako zuzendaritzari eta Gipuzkoako Foru Aldundiari. Egoera salatzeko greba egingo dute abenduaren 21ean, 24ean eta 31ean, ordu tarte ezberdinetan. Ebaki banizkion, neria izango zen, ez zuen alde egingo. Egoak ebaki banizkion, neria izango zen, ez zuen alde egingo. Baina nonela, etzen gehiago txoria izango. Baina nonela, etzen gehiago txoria izango. Eta nik txoria nuen maite. Eta nik txoria nuen maite. Egoak ebaki banizkion, neria izango zen, ez zuen alde egingo. Baina nonela, etzen gehiago txoria izango. Baina nonela, etzen gehiago txoria izango. Eta nik txoria nuen maite. Eta nik txoria nuen maite. La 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 la.
errealitatea. Gaur egun ezagutzea berebizikoa da gure inguruan gertatzen den hori behar bezala uler dezagun. Irratia bada nahi dugun hori transmititu ahal izateko medio eraginkorra, eta hori da hain zuzen ere gure magazinaren xedea. Ongi etorri orain Ezpide magazinera, entzule. Zar gaitezen mamian, lankidek zuentzako programazio oparoa prest dute eta. Aiba, zelako esaldi poetikoa. Abia puntu ederra orduan, bertson inguran hitz egiteko. Gipuzkoako bertsolari txapelketa nagusia. Beñat Gaztelumendi, Aner Peritz, Andoni Rekondo, Ane Labaka, Eneritz Artetxe, Nerea Elustondo eta Oiana Iguaran ekartu zuten parte. Horretan bizitakoa. Bueno, estenatokian aurrekoa. Bueno, Bai, tokatu zitzaigun, Gipuzkoako Bertsozale Elkarteko zuzendaritako hasi egunean bertan ere, bistako lan batzuk egitea, eskutuko lanetan jende asko zegoen, baina bai, tokatu zitzaigun. Zer iruditu zitzaizun giroa? Iruditu zitzaidan final oso ona atera zela, duela 5 urte ni lanera joan nintzen, irratitik joan nintzen finalaren kontakizuna egitera, eta iruditu zitzaidan orduko hartan saioari martxa hartzea asko kostatu zitzaiola, buruz burukora arte edo etzuela lertzerik lortu saioak, eta uste dut azken final honetan lehenengo ariketatik nuke gaztenen lana izan zela hor berezik itxarlotzekoa, neurri libreko ariketa batean, 8ko handiari heldu beharrean, beste ariketa nahi bada, zailxiago bati helduta, oso ondo erantzun ziotela gaiari, eta hor hartu zuela martxa finalak, eta bai, 6.000 lagun pasa elkartu ginen, eta nik uste dut giro beroan ere nabaritzen zela hori, oso, esan dakoa, saioa oso ona joan zen, baina entzula ere saio ona eskertzeko gogoz zegoen, bere gora bera guztiekin nik uste dut jendetzaren zera hori ere nabaritu zela. Gero, txapelketa honek niri utzi dudan beste hausnarketetako bat da, eta uste dut erakusten duela, gaur egungo gizartean gertatzen dena, bertsolaritzan ere gertatzen dela, baina badagoela halako polarizazio bat bertsozaleen artean ere, orduan, daude ariketa batzuk esaten duzuna, irazelako bertsoa kantatu den, irazen erantzun duen gaiari, eta agian batzuek ez dut hainbeste txalotzen, daukagu, hartu dugu joera bat, pixkat gurea bakarrik txalotzekoa, zeidan nahi ditzen oso txapelketakoa eta oso bertsolaritzako izan behar lukena, baina uste dut orokorrean oso entzuteko zegoela bertsozalegoa ere, eta 6.000 pertsona zegoela nabaritu zela. Esan dakoaren hildotik, Gipuzkoako txapelketa bezalako zita tradizional batean ere, eman ziren aparteko bertsolari modelo batzuk ere. Bai, noski, Gipuzkoako bertsolari txapelketak tradizioa duela ere, ez dakitzen bateraino esan liteken, urte pila batean egun zen antolatu gabe, eta gero 80 heldu zitzaion berriro ere, urtean behingo dinamika honi, orduan, ez dakit tradizioa ez egin dezakegune hainbeste, baina, uste dut, bai, izan zirela holtzan oso gumetatik bertxotan egiten duten bertsolariak, etxe bueltan bertsolaritza jaso dutenak,
askoz nagusiagotan hasi direnak bertxotan, txapelketan ibilbide luzea egin dutenak eta ibilbide luzearen ostean iritsi direnak lehen aldiz finalera, edo final askotan kantatu dutenak eta segitzea erabaki dutenak, ez dakit, uste dut bertsolaritzan edo bertsolari izateko egon daitezken eredu asko ikusi genituela holtzan, nahi bada simbolikoki ere izan zirela, ez? Gorputz batzuk auztaileagoak izan daitezkenak edo iraultzaileagotzat hartu ditzakegunak, txapelketa osoan egon diren moduan eta gero finalean 8 adibide daude eta oraindik ere simbolikoan askotan txalotzeko moduko kontuak ditugun arren, uste dut oraindik ere txapelketan zehar gertatzen denarekiko behar ditugula hausnarketa gehiago. Baina uste dut txapelketa amaierako oso argazki polita utzi zigula finalak ere. Zerbait gole aipatuko zenuke? Uste dut nabaritu zela bertsolarien artean bazegoela elkar eusteko gogo bat, saio ona egiteko indarra, baina halako konpromiso batetik ere, esan nahi dut denok nahi izaten dugu halako egoera batean saio ona egitea, baina ez dut uste jendeari zenik bakarrik bere buruarentzat ahalik eta saiorik onena egiteko asmo horretan, eta lehen aipatutakoaren aritik uste dut hasiera-hasieratik nabaritu zela, eta Anerren eta Andoniren kasuan adibidez egin zezaketen, ez? Begira, egingo dugu 8 handian hasierako ariketatik eta lan bat gutxiago eta ez dugu burua gehiago apurtuko, baina uste dut hor egin zutela antolatzaileen alde, egin zutela saioaren alde, egin zutela ez nahi bada komatxoen artean bertsolaritzaren alde, eta erabaki zutela bagian ez biderik erosoena hartzea, baina ekarpen bat egiteko bidea hartzea, eta uste dut hori nabaritu zela ariketa guztietan. Posten gara horretaz eta hala jarrai dezala, eskerrik asko, gale. Eskerrik asko ez bai. Mamitsua benetan jorratzen ditu finalean ikusi genitzazken hainbat alor. Bai, guztiz. Nik uste dut batetik hori gazten presentziak zer esan handia eman zuela. Hasieratik gainera ikusi zen ez zetuzela besteak baino gutxiago izatera, lehiatzera zetuzela eta bazutela zer eskainia. Eta bai guztiz esan duenarekin, eman ziren bertso eta bertsolari moldeekin, eta bai, oro finalaren laburpenarekin. Bai, era berean, ane komentatu duen bezala oso saiona izan zen hasieratik bukaerara, eta badaude nik komentatuko nituzken edo gora ipagarriak ikusten dituan hainbat puntu, adibidez, Alaia Martinek Foru Iruzurraren inguruko ofizio batean, honako bakarkakoa eman zuen. Nik ez dut ordainduko beza, berorrek ordain beza. Osoitz joko zuzena eta nire uste apalean maixulana dena. Bai, eta esango nuke gainera nolabaiteko inflexio puntu bat ere izan zela finalean, ez? Igor ikusi genuen Alaia bazegoela lehiatzeko, bazegoela irabazteko, eta bai gazteek bezala bazuela zer eskainia ere, eta bai gaiari heltzeko modu ezin hobea. Bai, nik uste dut Alaia Martinek Azpeitiko saioan orain dela hilabeteak, esan zuela, askoitiko uste zela, akaso, ez dakit, esan zuela ni irabaztera natorra aurten txapelketan, eta hasieratik 3 saiotan hori dela erakutsi duena, eta finalean ere hori egin zuela bere lehenengo ofiziotik erakutsi zuen irabaztera zetorela, eta halaxe egin zuen. Era berean, aipagarria da baita ere mugimendu transfeministak izandako ikusgarritasuna txapelketa osoan zehar. Baita finalean ere, egin batean mugimenduaren parte den Ane Erperitz bertsolaria finalean kantatzen egotearen ondorioz, eta horrekin lotuta aipagarria da baita ere bertsolaritza azken urteetan izaten ari den bilakaera. Horren erakusgarri izan daiteke finalean 2 gizon bakarrik egotea kantuan. Nork esango lukea orain dela urte batzuk, ezta?
Bai ez, orain adibidez aurreko atzo egon nintzen bertso eskolako umeekin jolasten trivialera eta jakin genuen lehenengo Euskal Herriko txapelketa 1995ean ospatu zela eta Basarrik irabazi zuen. Eta bertan parte hartu zuten 19 bertsolariak gizonak ziren, ez? Da orduan nork esango luke Gipuzkoako final batean horrelako naiz eta neko horrela uste zuen nire uste apalean bada zita tradizional bat, oso loturik tradizioari eta nork esango luke emakume gehiago egotea gizonak baino, ez? Bai, baina nik esango nuke azken badan tradizio hori baldin bada, garaian garaiko ezaugarriak esleitzen zaizkion tradizio hori dela, eta ikusi genuen finala izan zela, nik uste guztiz garaikidea, garaiak eskatzen zuen handi bati esker eta horrelako bai emakumeek eta bai mugimendu hauek bertan izateko egin duten lanari esker, bertsolaritza ere tradiziozkotzat jo dezakegun arlo haure ari dela nolabaiteko bilakaera natural bat ematen, garaian garaiko ezaugarrietara egokituz. Bai, egia da kostatzen ari dela, akaso momentu batzuetan tradizio horri helduta entzulea ez dagoela prest, gorputz batzuk eta bizipen batzuk entzuteko, baina aldi berean hori ere aldatzen ari da, ezta? Eta asko aderi da gaztetzen bertsozaleen armaia ere, eta horrek behar du baita ere holtzan gaztetasuna eta beste bibentzia batzuk erresago konektatzen baituzu hoiekin, eta mantxo, baina nik uste dut ari dela pixkanaka aldaketa batera egiten bertan ere. Gaztetasuna eta iraultza izpide, aipagarriala lehenengo aldiz finalean hainbertsolari gazteak egotea, Anerren eta Andoni Rekondoren inguruan ari naiz. Haien libereko ofizioa benetan azpimarratzekoa da horrekin zuten neurriaren aukerak eta fina, ez? Anezoa Zubizkarrek esan bezala, saioaren eta entzulearen alde egin zuten. Guztiz, bai, eta gainera azpimarratuko nuke hanek esan bezala, izan zela nolabaiteko abisu bat, esanez, saio hasieratik hor egongo zirela biak, eta egin zutela nolabait saioa hasieratik oso goi mailako izatea, gero nork bere esperientziaren arabera bere espezialitatea edo bere unea izan zezaken arren. Eta hori egin zuten saio guztian zehar, ezta ni apur bat urdurin egoen, agia esatea nahi baldin baduzu, baina ikusi nituenean biak kantatzen lehen ofiziotik nola ari ziren egiten bertxotan, esan nuen, listo, hau da beraien saioa, gaur egingo dute modu batean edo bestela txapel bat jarriko dute. Azkenean da lehiakortasunerako jarrera, ez? Saioaren alde egita eta jarrerak ere asko egiten du. Norbaitek ikusten duenean ondo doala eta bere burua ondo ikusten duenean jendea ondo pasatzen ari dela, ez? Adibidez ofizio horretan ikus genezaken Beñat Gaztelumendi txaloka ari zela atzetik, etorkizunik ez balego bezala, guztiz ondo pasatzen, barrezka, eta orduan horrek ere asko egiten duela entzularen alde. Bai, eta esango nuke, aipatuko nuke baita ere, neurriaren erabakia izan zela goi mailako saio baten aldeko apustua guztiz. Bai, gaina lehen aldia da horrelako ariketa bat dagoela finalean, eta bertsolariak ere apur bat urduri zeuden, beraiek aukeratu behar ofizio baterako, ez da, zu bakarrik aukeratzen duzula doinua, norbaitekin adostu behar duzu, orduan, biak egon behar zarete prest baita ere doinu hori defendatzeko eta bertxotan egiteko doinu horretan, eta iruditzen zait oso ondo asmatu zutela doinuan ere. Baina, bueno, jarraitu dezagun aurrera eta entzun dezagun saioaren apurtxo bat. Zuekin, buruz burukora igarotako Alaia Martin eta Beñat Gaztelumendiren arteko puntu gaia entzun gai. Ara berriro biok aspaldiko partez, ni ere pozik nago emoziona zaitez. Orain arte aritu zara nahiko artez. Artez ez dakit baina behintzat borondatez. Zu ere oso ongi bai beti bezala. Nik uste dut jendea aspertu dudala. Nik pozik sumatzen dut ilunbeko sala. Pixka bat koiskortu da aspaldiko txala.
eta jendea ere dago nahiko bero. Olatuen kontua enuen espero. Tarteka aditu da ez dulen bat edo. Guk hartu behar orain errelebo. Eta olaturen bat egin beharko da. Ni igeri ez noa olatutan gora. Animatzeko ere badago denbora. Nekatu egin gera baina ze gustora. Eta gure parean 11 pankarta. Niri egin didate baten bat aparta. Nire ez dut ulertzen aizaleok barka. Taldean egin behar da ezin da bakarka. Ta nik zure pankarta ez dut ba ikusi. Hango ertzortan dago denetan nagusi. Hori zuk esatea da pixkat itxusi. Bueno, kritika hoiek utzi. Ta ze doinu daukazu bakarkakorako. Dena kontatzea ere ez dagongi guapo. Buruz buruko baten enezen bat gako. Pixkat deskantzatzeko eseri beharko. Bueno, ze ofizio, edo ze puntukako interesgarria, ez? Niri beste daino ipurtia, Bai, Alaina Martinen ganbarakoan bezala. Barre egiteko eta pozik egoteko entzun gaiagoetaz aparte, jar gaitezen ur serioago batzuetan. Euskarak eta soziolinguistikak pisu handi izan zuten final osoan zehar, eta gaialdetik nahiko berdintsuak izan ziren lehenengo faseko ganbarako edo bakarkakoak. Bai, nolabait eman zen alako gaien homogenotasun bat, baina nik ez nuke txartzat joko azken batean ikusi zen, edo eman zen aditzera nolabait bertsolarien artean, bazela alako ardura edo preokupazio komun bat, edo gai horiek auzitan jartzeko nahi bat, eta bai, horrek erakusten du, ez? Zein den egoera, zer mezu helarazi nahi zuten entzuleari, eta nondik bideratu nahi zuten saioa. Bai, nik ere ez dut txartzat jotzen, baina egia da entzulearentzako apur bat astuna izan daitekela momentu batetikan aurrera behintzat, eta zakit, bertsolari bezala izan behar duzula baita ere kapaz gai bat esleitzen dizutenean konturatzeko agian badaudela kanturako idea batzuk generikoagoak direla edo entzuteko errazagoak eta bertsolari gehiagok ere egingo dutela kantuan idea hortatik, orduan akaso, bosgarrena baldin bazara, igual esan behar duzu, seguruenik nire aurretik kantatu dute hau, beste zerbait berriagoa kantatzen saiatuko naiz, eta hor sartzen da baita ere aurtengo beste berritasun bat dela bi bakarkako egotea, eta nik uste horrek ere egin zuela gaiak aldatzea zeren, eta bakar bat izango balitz seguruenik euskarak oraindik eta pisu handiagoa izango luke. Bai, nik bai uste dut dela ez gaiaren aldeko apustu ziur bat, badakizu, azkenean bertso saio bat ikusten ari den jendeak kongeniatuko duela ondo zuk esatera zen ideiarekin, ez, euskararekin edo soziolinguistikarekin, azkenean bertsosalea dela euskararen aldeko militante bat ere, eta, dela apustu ziur bat, baina igual, zuk esaten duzun bezala, igual, azkena doanak pentsatu beharko luke hori ja esana izango dutela, eta eman apustu iraultzaileago bat, ez? Bai, nik uste dut, baiet jakin behar dela neurtzen eta ez dut esaten ez kantatu euskararen inguruan, edo ezin direnik bertsoak, idea berdin batetik kantatu, bertsolari ezberdinek, baina neurria aurkitu behar dela uste dut. Era berean, hizkuntzarekin lotuta baita ere nebre batean, Oiana Iguaran eta Anerren artean egindako 10 txikia azpimarratu nahiko genuke, hemen noka formen erabili baitzuten ofiziorako. Azken aldian aurrera eramandako bertsolaritza garaikidean horrelako formak galdu egin dira eta polita izan zen berriz horrela aitzea bertxotan.
Bai, guztiz, eta gainera hori azpimarratuko nuke, badirela afizio batzuk zinetan bertsolari jokatu behar ezaten duten laguntasun paper bat edo laguntasun hori islatzeko moduak egoten diren, eta euskarak badu baliabide bat hori primeran islatzen duena, edo, bueno, hain justu ere, horretarako erabilia izan dena, eta historikoki gainera gaur egun ematen zaiona, baino erabilera dezentez ere handiagoa eman zaiona, eta hori ikaren erabilera da. Eta bai, nire ustez aspaldiko partez guztiz aberasgarria izan zen bi hauek ala erabakitzea eta ala burutza beren jarduna. Bai, bat nator horrekin gertutasuna ematen dio. Horretaz aparte, aipagarri izan zen lehen aldiz, 25 urtez beragoko pertsolariarentzat sari bat egon zela eta Nerperitzarauztarrak irabazi zuela. Bai, nik uste dut oso merezita gainera sari hori. Bueno, Andonik ere mereziko lukeela irabazi ezkero, baina kaso honetan Anerrek irabazi zuen, eta, bueno, pozik nago horrekin iruditzen zait merezi zutela biek. Baina, bueno, honekin utziko zaituztegu, eta amaitzeko Alaia Martinen agurra izango dugu entzungai. Bihurtu ditzagun lagunak bizitzaren tenplu badakitenak zer noiz nola eta non galdetu entzuten gaituztenak naizta pixkat logaletu ta etxe bihurtzen dutenak edo zein ez leku mendeko hitza bilakatu den hontan mendeku disolba dezagun eskuina, tauzoa ezkertu, egon gaitezen lagunekin, auskortain prefektu, elkarrengandik gertu eta elkarrentzat gertu. Gipuzkoako bertso final antolatu den bezala, larunbat honetan, abenduaren 14an, Xuarrerri plataformak antolatutako elkartasun jaialdia ospatu da Bilabonan. 11 taldez osatutako kartela egin dute. Haien artean, Nafarroa 1512, Kaleko Urdangak, Gorroto Bala, Añube eta beste hainbat. 1800 sarrera jarri ziren salgai eta jende ugari hurbildu duzten babesa ematera. Arratsaldeko 4etan eman zien hasiera eta goizeko 3:00 inguru arte hartu zuen leku jaialdiak. Jaialdiaren leloa honako hau izan da. Biolentzia polizialik ez, #bada garaia gauzak aldatzeko. Testu inguruan jartzearen entzuleok, 2024ko otsailaren 13an Tolosako inauterietan, jendea festa giroan zegoen bitartean, ertzaintza oldarka sartu zen alde zaharrera. Eta gomazko foam jaurtigailu batekin, Xuarri eskuineko begiko ikusmena galarazi zioten. Gerora ere, ezin izan du begi horretako ikusmena berreskuratu. Horren aurrean, ertzaintzaren eta epaiaren jarrera guztiz bidegabeak izan dira. Autoritateak gertakizuna justifikatu zuen esanez, protokoloa jarraituz jokatu zutela eta haien defentsan jaurti zutela pilotaka da. Are gehiago, Erkorekak argi esan zuen bertan egotearen erantzukizuna Xuarrena izan zela. Jarrera hori salatzeko ere, hainbat ekintza antolatu ditu plataformak urtean zehar. Horien artean, martxoaren 16an, Tolosan egin zen eseraldia. Zer azpimarratu zuen bertan plataformak. Nekatuta gaude, baina amaurrutik indar atera dugu. Eseri ondoren altxatu egingo gara, altxatu guztiok. Nekatuta bagaude ere eta bidea luzea izango bada ere, zuen astakeri erantzuteko prest gaude, aurrea zutik izango gaituzue. Gainera, plataformak azaroren 27an salatu zuen Tolosako epaitegiak auzia artxibatu duela, eta defentsak helegitea jarri du auzitegi probintzialean. Gaur-gaurkoz ere helegite horren emaitzaren zain daude. Gaurkoan, egoera guk baino askoz ere presenteago izan duen batekin elkartzeko aukera izan dugu. Zehazki, Xuar, beraren aitarekin. Ongi etorri, Jon. Mila esker gure irratsaioan parte hartzeko gonbita onartzegatik.
bueno, oso ona, oso positiboa. Egia esan lehen aldia olako jaialdi erraldoi bat antolatu ahal izateko, eta guztia estalik da jarriko nuke. Bestetik, galetu nahi genizun, ea nola sentitu zaren denbora honetan. Pentsatzen dugu impotentzia handiz biziko zenutela etxean bidegabekeria hau, eta hori nola egin diozuen aurre honi etxean. Bueno, nola sentitu nahi zen, eta gure etxearen barrenen nire hainoen mala hostia ondila, porque gila esan azkenen ez du espero, zure guraso bat ez du espero, bere semeak goizeko ordu txiki hoitan deitzea olako notizi batekin, ez? Surrealista totala, eta bueno, azkenen ezin sinistuz. Azkenen bizitutakoa etxian, orokorrian gaizki, porque azkenen egunerokotasunean afektatu itxizu, bai bikotarekiko, bai familiarekiko, bai sozial arluan, denian, ez? Azkenen haserre gaude, eta azkenen sentitzen dugun guztioi, azkenen islatzen dugu dena mala hostiz. Gero, nola egin diogun aurre eta nola egiten ari garen historia amets gaizto honei aurre, azkenean etza momentu bat profesional eskuetan jarri behar dugula gure burua, lagundu ahal izateko hau nola bideratu ahal izan, bakoitzak sentitzen ditzean emozioak, dakeun amorrua, mala hostila, impotentzioi, eta azkenen arlo psikologikoa hoi landu inbarreko gauz bat da, eta egun batetik bestera egiten ez dena da. Eta lagunak eta orokorrian, eskerrak lagunai, porque azkenen lagunak eta herri marrenian jaso dugun babesa, oso laguntza handikoa izan da, indarra eman digu, benetan, eta hori eskertzekoa. Bukatzeko galdetu nahi genizun, argi ikusi dela atzetik lan handia egon dela jaialdi antolatzeko unean, eta jakin nahi genuke ea arazoren bat egon den, eta ea talde asko eskaini diren laguntzeko asmoz. Azkenen lan handia jaialdi antolatzeko, egia azkenen, 12-13 bat lagun egon gehala biltzen horrez, 2 hilabete gehixio ingurun, aste artero bilerak eginez, elkartze ginen hau dena aurrea jurnalizateko. Egia da, ni nire atletika ni pertsonalki, udara parteko hasieran, ja hasi nitzala, taldeekin, harremanetan, gero taldekide batzuek lagunak, haien gatik ere, gainentzoko talde guztiak ere, behaiek lotutzen juntzian, beste talde askok neri deika, nun, enteatu berrik izian, zein zan gure asmoa, Xuarren historioaren gatik zala, ze historia martzan, eta behaiek bere aletxoa, behaiek
bai edo bai parte nahi izan nahi zuten, eta kontzertuan partez izateaz gain, pues bueno, beraien beraien laguntza eta babesa modu horretan jarri nahi zuten, eta bueno, egia esan oso eskertuak. Arazoak, arazoak izan, azkenen olako jaialdi bat antolatzen duzunean, gure kasuan, lehen da, biziko aldia izan da, nahiko ondo ateatzeko, nahiko ondo ez oso ondo atea zen, positiboa, azkenen zaila da, ez, azkenen 1.200 pertsona tartean, beti erresa da zer sortzea, burukaren bat, edo desadostasun bat bestearekiko, azkenen hori gestionatzeko segurtasun protokoloa ere bagenekan aktibatuta, eta azkenen segurtasun protokoloa aktibatuta, segurtasunak zeudenak, haien lana oso ondo bete zuen, eta azkenen irutxorra egita, baina azkenen horre omar dela, eta horpegia ematen omar dela, eta ez diala momentu erresak olako egoera bat gestionatu izateko, baina egia esan oso ondo bideratu zuen, eta txapelak entzekoa. Eskerrik asko Jon gaur gurekin egoteagatik, eta galderak erantzuteko tarte bat hartzeagatik. Bai, eskerrik asko zuei, gonbiteateagatik eta, mi esker, venga. Besotik helduta dantzandoa, aitzulo zaitzulo, ez geratu lo. Han botoko mari, besotik helduta dantzando. Saioaren amaierara iristen ari garen honetan, Gaboneri ere egin egeniek aipu bat, ate joka baititugu da, era askotan deskribatu daitezkeen urteko egun berezi hauek, eta askotarikoak baitira egun hauen baitan anetamen aurkitu ditzakegun ohitura eta bizipenak ere. Azken urteetan gainera ohiturok izan duten bilakaera ere batek baino gehiago jarri du ezbaian. Egin batean esan dezakegu oleserako edo kanturako eta festarako ohiturak bizirik diharduela. Izan ere, txikitatik jarri gaituzte kantuan ikastoletan. Olentzero joan zaigu abestuz, eta nolabaiteko Gabonen bertsio bat ilusio baten atzean ezkutatuz. Zer dago kantu horien atzean? Doinun polit eta alaioiek ez ote diete interes konkretu batzuei erantzuten? Interes horiei jarraiki etor gaitezen Euskal Herrira. Gabonetan erreferentziako figuratzak jotzen ditugun bi pertsonaietara. Olentzero eta Mari Domingirengana alegia. Oso presente ditugun pertsonaiak zalantza izpirik gabe zeneko, baina noiztik. Tira, askotarikoak dira hauen jatorriaren nondik norakoak, Olentzeroaren batez ere, baina onartuenak enbor batera garamatza. Jakin badakigu egun garaiotan ospatzeko eran, kristautasunaren eragin nabarmena antzeman daitekela, baina kristautasunak bere egin dituen gure ohitura edo erritu hauen jatorriak neguko solstizioa simbolizatzen zueneko arora garamatza. Urteko gaurik luzeena, egunik motzena eta era berean eguna luzatzen hasiko den eguna beraz, udako solstizioa iritsi bitarte. Kristautasunak bere egin zituen San Juanak hain zuzen ere. Kantuetara itzuliz, gaur egun ere Eliza Katolikoaren figura oso presente daukagula ikus daiteke. Eta ez hori bakarrik, Olentzero eta Mari Domingirekin gorpuztu ditugu, aurrez bestelako jatorriak dituzten ohituretan errotutako tradizioak. Era horretan, kutsu euskalduna eman nahi diegu, berdintasunaren izenean saldu ditugun ohituroi. Izan ere, galdetu diezaiokegu geure buruagri. Zergaitik dira horrela? Nola iritsi da pertsonaia bakoitza egun, leku gehienetan betetzen duen rola betetzera? Olentzero asko ezagutu izan dira honek bilakaera bat izan duen heinean, eta leku bakoitzean funtzio bat bete du gainera. Olentzero hartzaileak ezagutu dira, arrantzaleak, ikazkinak, haurrak izutzeko erabili direnak. Horien artean bertsio bat edatuz eta errotuz joan baldin bada ere, ezin esan dezakegu bere funtzioa generoak baldintzatua izan denik. Besteak beste, behin ezaugarri konkretu horien edapena eman denean, hauek gizonenekin lotu ditugun arren emakume izaera ere eman zaien Olentzeroak ere plazaratu izan direlako. Hone guztiak, ezbaian jarri du Mari Domingiren rola, berdintasunaren izenean neskame edo emazte paperak betetzera ere iritsi baita kasu askotan. Pilpilean da egun hontan generoaren gaia zalantzarik gabe. Mari Domingiren figura ezbaian jartzen duena. Beste alde, jatorri erritual zein mitologikoa izan dezaketen pertsonaiekin lotu ditugun Gabonen nahitaezko osagaiak opariak ere badira. Kontsumismoaren eta kapitalismoaren besoetan erortzen joan garen heinean.
gure egin gabe utzi izan ezin dugun ohitura alegia. Opario gainera, badira beste zenbat burua usteren arrazoi ere. Etxe guztiek ez baitute opari kopuru bera izateko ahalmen ekonomikorik. Ustez opari banatzaileen figura beti bera baldin bada ere. Horre guztiak eragin zuzena izan du. Egunotan babestuko ditugun kantetan ere. Kantuak presentzia handiko kontua izan dugu garaiotan. Gainera, gero eta gehiago dira Gabonei erreferentzia eginez kaleratzen diren sorkuntza musikalak ere. Bestelako eredu izatera ere iritsi direnak. Entzuleok, entzun ezazue momentu batez honako abesti hau. Eta orain, honako hau. Ainara, nik behintzat ez nuke esango musikan adituan naizenik, eta ez nuke esango gu musikan adituan garenik, baina ez nuke esango doinu bera dela? Guztiz ez nintzen inoiz jabetu, baina eneko zein ote da abesti originala eta zein kopia. Informazio harakatzen ibili gara hemenka eta honako hau aurkitu dugu. Batzuek uste dute lehenik Olentzeroren kantua sortu zela eta horrek irikiziola atea horren ezagun den 1 de enero kantuari. San Ferminekain ezagun egin digutenari alegia. Beste batzuen arabera ordea, Iruñako idazle eta politikari karrista izan zen Inazio Balestenak idatzia omen da doinua, edo gutxienez honek eman omen zuen ezagutara, eta beranduago izan omen zen gauen bueltara ekarria. Ez da ez argi dagoen kontua. Inazio Balestenaren semeak, Javier Balestenak, bere aitak Nafarroako mendietako musika eta doinu herrikoiak baliatzen zituela esan izan du. Eta horietako doinu bat dela hau ere. Eta berak jarri omen zizkion gero hitzak. Beraz, doinu ezagun honek izan duen lehenbiziko letra 1 de enero izango ote. Hala sinestu beharko dugu. Gai ugari izan ditugu izpide Gabonen arira. Ekar ditzagun mailaren gana hasteko nola bizi ditu bakoitzak Gabonak? Ilusioa ala errituala dituzten bakoitzaneko ituren oinarrian? Nik esango nuke egitan bakoitzak Gabonak bizitzeko modua oso ezberdina dela, ez? Uste dut mendebaldeko Europan kristautasunaren eraginpean Gabonak ospatzen ditugula, ez? Orain ez dakit entzun zenuten aurrekoan berria, baina Europar Batasunak eskatu du ez esatea Gabon zoriontsuak, baizik eta jai zoriontsuak erlijio guztien sinismenak errespetatuak izan daitezen. Ze gogoratu dezagun. Ez naiz nekatuko hau esateaz, Europa berez akonfesionala dela eta hori errespetatu beharra dagoela. Bai, nik uste dut ez dugula nahi izaten, askotan saiatzen garela Gabonak beste modu batera ospatzen, baina nahi gabe ere badaukatela kutsu erlijioso hori eta nahi gabe ere kristautasunaren izenean ospatzen amaitzen ditugula Gabonak. Zer esanik ez, adibidez, geroz eta aur gehiagok erregeak ospatzen dituzte, Olentzero ospatu beharrean, hori erlijiotik, monarkiatik, gauza askorekin du lotura erregearen ospakizun horrek, eta geroz eta gehiago, eta saiatu behar garela, igual Olentzeroren figura ere jartzen aurrean, gure kulturarekin lotzen saiatu hori. Bai, nik esan beharra dukat, nire etxean Gabonek ritualekin lotura estua izan dutela betidanik, baina bai, horrek ez du kentzen, badugula inguruan sinesten duen jendea, edo erregio kristauarekiko sinesduna dena bintzat, eta bai, nahiz eta gure etxean erregek aparteko presentziarik izan ez, oparien fenomenoak eta azkenean hor daude, ezta? Eta bueno, horiek badira. Kapitalismo edo mundu kontsumista hontatik jaso ditugun zenbait, jaso ditugun ezaugarrietako batzuk, eta oso gure egin ditugunak, berez behar bada gure izan gabe. Bai, kontsumismoa izpide, opariak beharrezko elementu gisa ikusten ditugu. Adibide, Xuar gizajoak ertzainen partetik nahi ez zuen oparitxo bat jaso zuen. Baina, zer egin daiteke opariak beharrezko izatearen kasuan etxe eta aur dirudunen eta arrunten arteko oreka bat bilatu alizateko? Oso zaila da, egia esan. Bai, nola eraman dezakezu dirurik ez duten familietara opari bat, daude famili pila bat, geroz eta gehiago akaso, bizitzaren garestitzaren ondorioz, jateko ere
diru arazoekin, kostatzen zaiena, beraien otordu osasuntxu batzuk izatea mailan, zer esanik ez opariei dagokionean zerbait, berez ez duzuna behar ezertarako, ez dela kapritxo hutsa. Bien bitartean inguratzen gaituzte alako gaunetako mezuek, ez? Mai jankadak, oparia barra, urte erregunez denok ez dakit nola mozorrotuta ateratze hori, edo batzuk jantzita ditzen dioten jantzi gorbata dun eta porpurina dun hoiekin, eta horrek denak ere nik uste dut baduela lotura bat, eta batzuengan betiko entitate edo gizatalde zapaldu hoiengan eragin zuzena izan dezakena. Askotan nik uste dut fokoa jarri beharko genukela kapitalismoak zoriontasunaren fokoa kontsumoan jarri duela, ez? Eta hori dela benetazko arazoa, eta konpondu beharrekoa. Gaiz aldatu zapur bat, edo gabonekin jarraiki, baina Olentzero eta Mari Domingiren figurak bere horretan mantentzaren aldekoak gara? Nik esango nuke baiet, iruditzen zait gabonak bere horretan aldatu behar direla guztiz formatuz, baina aldi berean iruditzen zait dela zaila. Ez dela egingarria, momentu honetan oso errotuta dagoela gure gizartean, eta jendeak, kristaua izan edo ez, jarraituko duela horrela ospakizun hauek. Beraien ohituretatik, eta esango dute, ez gara kristauak, baina horrela egin dugu familian duela 20 urtez. Claro. Nik pertsonalki uste dut Mari Domingi erabili dela apur bat berdintasuna biderako alternatibatzat, eta badirela beste alternatiba batzuk generorik albegeko olentzeroa bezalakoak. Baina, figura horiek desagertzen ez diren bitartean, kontsumoaren izenean jarraituko dugu dirutza gastatzen gure kaleak atontzeko, adibidez, Gasteizen pilo bat diru gastatu da urten gaueko gabonetako argietan, eta egun bakoitzeko argi kontsumoa 77 garbigailu jartzea bezalakoa da, bestialidade energetiko bat, ez da jasangarria, eta gaur egun, ere hobetu behar dugun honetan, uste dut badela hobetu beharreko gako bat. Eta egun batzuk lehenago ITB maratoia egingo da, gaixotasun urte bakoitzean gaixotasun edo arazo bakoitza bat jomugan jarriz eta jendeari horretarako diru eskatuz, beraz, nik uste dut badela horra hausnartzeko kontu bat, diru publikoaren erabileraren inguruan. Eta hementxe utziko dugu, unaino gaurkoak eman duena, mila esker mikrofonoaren beste aldean izan zareten guztioi, eta plazer izango zenutelakoan gu bagoaz beste bat arte. Jarraian 10etako albistegia izango duzue. Eskerrik asko gurekin bat egiteagatik. Eta gure altetik
Kaixo, goizeko 10 dira 13 gradu Aretxabaletan eta azken egunetako albisten berri ematera gatoz. Az gaitezen buletinarekin. Errusiako babes nuklearreko buruzagia hilda Moskuko atentatu batean. Erradiologikako errusiar buruzagi Igor Kirillov eraila izan da pasaden asteartean lehergailu atentatu batean, zirrak esan duen arabera. Irulegiko eskuaren interpretazio berria ikusgai dago Nafarroako Prehistoria Museoan. Orain dela 2 urte aurkeztu zen Irulegiko aurkikuntza museoan ikusgai dago behin-behineko modu batean. Euskal Sonioneke Jainkosari eskainetako oparia dela jakinarazi dute. EH Bildu Bizkaiako Diputazioarekin akordio batera heldu da. Bi hauek aurrekontuen gaieko akordio batera heldu dira. Horren arabera, abstenitu egingo da kontuetako boskaketan. 33 milioi euroko neurri sorta baten truke. Besteak beste, etxe bizitzari, transizioz, ekosozialari, zaintzari eta mugikortasunari dagokionez. 4.000 lanpostu publikoko lan eskaintza bat onartu du Eusko Jaurlaritzak. Lanpostu gehienak hezkuntza eta osasunarako izango dira. Gainera, urte amaitu baino lehen 3.400 postu egonkortuko dira administrazio orokorrerako. Frantziak berretzi du ez duela martxan jarriko Euskalia 2052 arte. Puentek adierazi du Frantziak ez diola Espainiak ematen dion bezain, garrantzi handia ematen abiadura handiko trenari. Binakako txapelketaren prestakuntzarekin ari da Ados kluba lanean. Naroa Elizalde omenduko dute 4. ekitaldian. Abenduaren 21 hasiko da lehia Olaberrian, eta martxoaren 29an jokatuko dute finala Iruñako Labrit pilotalekuan. Errealak Amara auzoan dauden iskanbilak leuntzeko aisialdi gune bat sortzea nahi du. Errealak Anoetako estadioan gune bat irekitzea pentsatzen ari da. Amorratuenak bertan egoteko eta Amara auzoan egoten diren iskanbilak lasaitzeko. Abantza eta Ekialde buseko langileak egingo duten greban, Santo Tomas eguneko mugikortasuna zailduko dute. Ekialde buseko enpresa batzordeak greba iragarri du datozen egunetan. Zehazki, abenduaren 21, 24 eta 31. Donostia, Pasaia, Errenteria eta Irun konektatzen duten lineak murriztuak izango dira besteak batzuen artean. Orain, azken orduko berriak emango ditugu. Epai batek Ernairi eman dio arrazoia ertzaintzaren aurrean, eta isunak murriztuko dituzte. 2023an Bilbo eta Gasteizen egindako protestengatik 153 gazteri neurriz kanpoko isunak jarri zioten. Ernaik auzitara eraman zuen ertzaintza. Azaldu dutenez, gazte antolakundearen eskaintzari zati handi bat jaso da. Gasteizen jarri ziren isun guztiak bertan behera utzi dira, eta Bilboko isunak soilik murriztuak izan dira. Gipuzkoak erregistratu du Las Palmasen atzetik gaurik beroena, baina ipar-mendebaldeko haizeak den aldatuko du. Hondarribiko aireportuko termometroak 20,7 gradu zentigradu markatu dute goizeko 6:30. Orduak etorri hala temperaturak bere egingo dute. Begietan, ilusio, lainoetan, itxututa, amildegi ertzea. Barearen ostean ekaitza dator bero aurrez aurre ikustean barnesuak itotzen hau berriro zeun bat negar da zeun bat min da zeun bat gau loen barik zeun bat musu eman gabe zeun bat malko. Zalantzak beldurtzen nau, beldurrak babesten nau, zunun zauden Kaixo, egunon! Oraingo honetan, kulturari buruz arituko gara, eta horretarako hirukai ezberdin jorratuko ditugu. Euskal zinea, euskal dantzak eta nola ez, Pasaberri den Durangoko azoka.
Horretarako kolaboratzaile ezberdinak izango ditugu gurekin. Dantzari, kazetari, antropologo eta idazle den Oier Araolaza, eta aktore, humorista eta idazle den Mikel Pagadi. Aurrera! Bueno, lehenengo atalari hasiera emateko, esan beharra dago euskal zinea betidanik gutxietxita egon dela. Hala ere, azken urteetan, hazkunde aipagarria izan du. Alde batetik, Handia irati pelikula, euskal mitologiari buruzko film hau, Loreak edo 20.000 especies de abejas pelikulak sortu egin dira. Eta beste aldetik, Goazen, El Conquistador, Mi luze motatako telebista saioak garatu dira. Hala eta guztiz ere, euskal zinean pentsatzen dugunean burura etortzen zaigun pelikula klitxe 8 apellidos vascos da. Guzti honi zentzu emateko Gasteizko kaletatik jendeari galdera batzuk egin dizkiegu. Nik eta behin aipatu ditzakezu 3 euskal film edo pelikula? Uste dut ezetz. Bagia zan, bakarrik dakit errementari pelikula, Vale. Ikusiko nun klasian bakarrik baina. Amama, bai, irati, bai, eta erraldoiarena ez nez goratzen... Bai, Handia. Handia, bai. Bai, a ber, Handia, bai. Airbag, eta La Madre Muerta. Orain grabatzen ari dira Sakamantekas. Ah, bai. Handia ere oso polita izan zen. Bai. Lorearena, nola zuen izena. Amarena, naiz gogoratzen izenaz, baina oso polita baita. Bai. Goazanen pelikula. Bai. Maixabel. Bai. Hori ez da bengoa. Badakizu ze pelikula den 8 apellidos vascos? Bai. Bai, zer iritzi daukazu pelikula honi buruz? Euskal kultura adierazten du edo pixkat zer iritzi daukazu? Osa, nire ustez apurbet egiten dagoena da euskal kultura exageratu apurbet eta ez dakit, apurbet artifiziala da niretzat. Se hartzen da guztiot gurea, osea, gure errealitatea, baina ez egingo momentukoa. Osea, apurbet antxinakoa edo, eta saiatzen da usteot desberdintasun gehiagit topatzen. Estereotipoz beteta dagoela. Bai, eta ez duela errepresentatzen... Euskaldunei, ez du Euskaldunak errepresentatzen eta gainera estereotipoz beteta dago eta ez da, eta Espainiarrak pentsatzen dute horrela garela eta ez da egia. Bai, bueno, barregarria da, no? Baina azkenean estereotipak sustatzen ditu. Ze hori ez da Euskal Herriko realitatea. Hori. Bueno, a ber, da humorea topikoz beteta. Ondo da momentu bat pasatzeko gehiagin pentsatu barik, baina, bueno, sin más, del montón. Bai, eta Euskal Herria baislatzeko edo irudikatzeko modu hori zer? Topikoz beteta, baina, bueno, bertan beha agertzen dira andaluzak eta topikoz betetzen dira baita, orduan, bueno, ez da realidade, baina, bueno. Pasatzeko pelikula bat da, divertigarria, eta ondo, estereotipoak ere ikusten dira hor, ezta? Bueno, eta ze iritzi daukazu estereotipo hoiei edo zelan isladatzen duten euskal... Bueno, azken finean humoreko pelikula bat da, ezta? Hartu behar dugu, olakoa den pelikula bat bezala, eta jazta. Nik ez nuke zorroztuko ezer, behitu euskaldunak, nakakagaren, edo bekoak. Bai. Kaleko iritziak entzun ditugu, baina tirarai zer diozuzuk horren inguruan. Zein da zure iritzia 8 apellidos vascos pelikularen inguruan? Bueno, nire ustez, 8 apellidos vascos farre egiteko pelikula bikaina da. Euskal estereotipoak erabilita guztio farre egiteko umorea erabiltzen duen pelikula badelako.
Hala ere, erabilitako estereotipo asko mingarriak izan daitezke, eta pelikula honen kritika zure umorearen ikuspegiaren arabera azkenean definituko da. Eta zuko jane, zer deritzozu pelikula honen inguruan edo honi buruz? Bai, nire ustez ere oso pelikula ona da, baina hainbat momentutan Euskaldunon izaera gehiagin mitifikatzen dela iruditzen zait, hala ere Euskaldunekin lotura duenez, Euskararen erabilera gehiago bultzatuko nuke. Eta azkenik oso divertigarria dela pentsatzen dut, guztioi barre eginarazten digulako. Zu, Kinge? Ni ere esan duzunarekin bat ere ados nago, egia da, humorezko pelikula bat da, barregarria dena, topikazo oso exageratu ez osatua. Baina azkenean ez da errealitate bat eta askotan jendeari bereizketa hori egitea kostatzen zaio. Eta topiko horiek kaltegarri bihurtzen dira euskaldunontzat azkenean. Ongi, argi gelditu da beraz. Hurrengo atakin jarraituz, esan genezake, dantza Euskal Herriko kulturentzati oso garrantzitsua dela. Eskualde batetik bestera aldatu egiten da. Dantzaiteko modua, jantziak, partaideak eta baita dantzen esanahia ere. Euskal dantzak gorputz mugimendu zaratago gure identitatearen parte ere badira. Belaunaldiz belaunaldi transmititu direnak. Gaur egun, tradizioa mantenduz, moldaketa batzuk ere egin dira dantza batzuetan, estilo berritara gehiago egokituz. Dantza hauek askotan egun berezetan edota jaietan egiten dira. Horrek ikusgarritasun ematen die. Eta horrela gainerakoen arreta eta babesa jasotzen da. Euskal dantza hauek indarrean jarraitzeko oso garrantzitsua dena. Gai hau oso mamitsua da, eta honen inguruan gehiago sakontzeko Oier Araolaza aditorekin hitz egin dugu. Zeintzuk dira zure ustez Euskal dantza beste dantza tradizionaletatik bereitzen duten funtsezko ezaugarriak? Nik esaten du normalki, Euskara den bezala Euskaldun nuen berbazko hizkuntza, Euskal dantza lizatekela Euskaldun berbazko edo gorputz hizkuntza, ez berbazko baizik eta gorputz hizkuntza. Orduan, Euskara bereizten den bezala beste hizkuntzetatik hainbat osagaietatik, esango nuke dantzari dagokionez ez direla desberdintasun berberak, hau da sintaxia, adibidez Euskara eta beste hizkuntzen artean oso desberdina da, baina dantzan agian antzekotasun gehiago dago. Eta lexikoan ere, oinarrizko mugimendu unitateetan ere antzekotasuna handia daukagu. Zertan daukagu desberdintasun handia? Bata soinuan edo fonetika izango litzatekena berbazko hizkuntzetan, eta kasu honetan dantzan litzakete gorputzak hartzen duen estetika horretan, mugimenduek ematen diogun tankera horretan, eta bestea litzateke semantikan, hau da, mugimendueri edo dantzei egozten diegun esanahian. Hor, desberdintasun handiagoa dago, beste dantza tradizionalekin, sintaxian edo lexikoan baino adibidez. Eta zentzu dira Euskal dantza estilo edo mota nagusiak, eta nola bereizten dira elkarren artean? Askotan gertatzen da, dantza taldeek bereizten dituztela provintzien arabera. Bada, Gipuzkoako dantzak, edo Bizkaiko dantzak, edo Zuberako dantzak. Baina berez desberdintasun gehiago dago egitura koreografikoei dagokionez. Eta edo familiak egin daitezke ikuspegi horretatik. Eta orduan nik bereizten ditute nagusiki sokadantzak edo aurreskuak deitzen direnak, hau da, elkarri eskuak emanez osatzen diren dantzak. Badaude ezpata dantzak deitzen direnak, eta ez daukada zertan beti ezpatekin izan daitezke beste elemento batzuk, baina ezpatek jokatzen duten antzeko funtzioa erabiltzen dutenak, eta batzutan makillak izaten daitezke, izaten dira sokak, izaten dira zapiak, baina egitura koreografikoak osatzen dituzte ezpata dantzak guztiek berdin xamarrak. Eta horiek aurki daitezke Bizkaitik Gipuzkoara, Nafarroan, Araban, eta abar.
Eta beste hirugarren familia bat edo aipatuko nituzke trokeo dantzak. Direla, posizio aldaketa bat trokeo hor adierazten duena da trukatu, tokia aldatu, dantzarien arteko posizio aldaketak ekartzen dituzten dantzak. Eta ze paper jokatzen dute jantziek eta osagaiek euskal dantzetan? Euskal dantzetan oro har ez daukate zergatik paper garrantzitsua jokatu, baina kontua da euskal dantzek maiz funtzio errituala jokatzen dituztela tokiko festetan edo tokiko ohituretan. Eta horietan jantziak garrantzi handia hartzen du. Azken batean jantzia ere erritualidade horren eta komunitate horri egituratzen duen iruditeria bati lotuta dagoelako. Eta hor izugarrizko garrantzia hartzen du jantziak. Baina berez dantza beragatik egin liteke edonolako jantziarekin. Dantzari kasu gehienetan horrek ez dio askorik aldatzen. Eta ze deritzozu euskal dantzak nazioartean euskal kultura sustatzeko eta zaintzeko den paperari? Nik uste dut Euskal Herritik bertatik ez dela asko bultzatzen hori, eta badago euskal kulturaren ikuspegi bat nun badauden jarduera batzuk garrantzi handiago hartzen dutenak euskal ikuspegitik, eta horiek danak dira berbazko hizkuntzarekin lotuta daudenak. Hau da, euskara darabilten kultur jarduerek hartzen dute Euskal Herri barruan gaur egun dimensio berezi bat. Zer gertatzen da, kanpora begira, hori ez da hain salgarria edo esan digun, ze euskara bihurtzen da kanporatzerako orduan muga. Interesgarri bezain ederrak, Oierrek euskal dantzen inguruan aritzeko erabili dituen hitzak. Argi dago, horien atzekaldean, sentimendu mordoa dagoela. Azken finean, dantza, beste kultura adierazpenak eta artea bera bezala, sentimenduz beteri dago. Gainera, nire kasuan bintzat, ez dakit zuen kasuan, baina elkarrizketa honek gauza berriak ikasteko eta dantzen inguruko pentsamendua gehiago garatzeko balio izan dit, hau da, aberasgarria izan da. Eta horixe da nire iritzia, zer diozuzuk, Arai? Ni ere ados nago esandakoekin, eta benetan aberasgarria iritu zait Oierrek esan du guztia. Eta niri ere elkarrizketa honek hausnarketarako aukera eman didala esango nuke, hainbat gauza berri ikasteko baliagarria izan dela uste dut. Azken finean euskal dantzen ertasuna eta indarra oraindik gehiago baloratzen ere ikasi dualako. Eta gainera, uste dut argi utzi digula dantzaren balioa ez dela soilik mugimendua, baizik eta nortasunaren adierazpena ere. Horratik, eskerrik asko entzule guztioi gurekin egoteagatik, eta jarraitu gurekin kulturaren eta tradizioaren erritmoan. Arroba dago kantauri itxasoa, nizuta zala nago, txari da zuzen zure kananoa. Arroba dago kantauri itxasoa, nizuta zala nago, txari da zuzen zure kananoa. Kantu triste batekin. Azkenik, euskal kultura garatzerako orduan, Durangoko azokak sekulako eskuartze eta pixua izan du. Lehenengoa, 1975ean ospatu zen, eta orduztik ia urtero eginda azoka hau. Azkenengo hau, 59. edizioa izanik. Kulturzalentzako aukera paregabea izaten da Euskal Herriko idazle zein musikariak ezagutu eta hauen lanak ikusteko. Lanak ikusteko aukera honetaz gain, hainbat kontzertu ere egoten dira. Zuzeneko hauekin beraien proiektuak ezagutarazteko helburua izaten dute. Aurtengo edizioan, salduena izan den liburuen artean, Mikel Pagadik idatzitako bisita liburua dago. Guk honekin egoteko tartetxo bat hartu dugu. Hortaz, entzun dezagun zer dioen Pagadik Durangoko azoka zein bere liburuaren inguruan. Zer muzko esperientzia Durangoko azokan lehenengo aldiz hor zure liburuakin, zer moldatu zinean? Egia zen oso harrituta nago zergatik, izan nintzen Durangon bezero moduan, ez da, publiko moduan da. Lehenengo aldia da, liburuarekin Durangora gonbidatu nautela, 2 egunetan egon naiz, eta asko saldu hemen da. Eta ni harrituta galditu naiz egia esan. Teleberrin entzun nun, eta gaitu nintzen pixkat, Dios.
seinalea gustatu dela, eta bueno, jendeak gustora ari dela irakurtzen da, kontentu. Da, zaila izan zaizu, idazle bezala Durangoko azoka jutea, o zeite izue? Haiek deitze izue? Bai, hoi argitaletxeak esaten dizu, zuk esaten dizuten, apetezitzen dizu Durangora jotea, zare badaude idazleak, igual etzaiela igual gustatzen hortxe jende tartien egotea, baina nik uste 189 oso gustora joaten garela, eta pixkat ohorea bezala dela, ezta, Durangoa joatea azoka hain garrantzitsua euskal kulturarako izaten dena, eta antxe egotea biturno edo tokatzen zaizkizunak, eta aurkezpena egin, eta bar. Lehenengo egin nun Donostian, eta gero Durangonera aurkezpena egin nun, liburua zuzendu duten neskak egin zidan elkarrizketa, eta bueno, antxe egon ginen ahotsenean, eta oso gustora. Da, zaiena, zein zaizu Durangoko azokatikan? Abarkatzea. Egia zen, jende asko ibili da, nik junitzen ostiralean eta larun batean, eta ostiralean kriston jende pila zegoen, eta kotxe utzi diran izan nun, ia autopistako sarreran, baina... Argitaletxeko estanean, eta jende etortzen da, hitz egiten dezu pixka bat, eta hartu eman hori oso polita da. Da, orokorren, Durangoko azoka, sortzaile txikira berrik, bere lanak ezagutzea emateko aukera hona dela iruditzen zaizu? Bai, nik uste bai musika taldeak, bai idazleak, bai beste kultur eragile edo gauzak egiten dituztenak, eta nik uste eskaparate edo toki hona dela gauzak pixkat ezagutarazteko. Eta garrantzitsua da, bat, gu azten ganoi, lehenengo aldia dela liburu bat idazten dudala, justuan pixkat bizibilidade pixkat izan, ezta? Pixka bat esaten dizutenean, nahi gustatu zei parte bat, nahi gustatu zei beste parte bat, eta gustatu zei ez dakizen motxa egin zait, luze egin zait, pixkat feedback hori izaten duzu, eta oso polita da gira esan. Pentsatzen duen, atean nula liburua lehen azaroaren lauean, eta esan, ea pixka jendeari gustatzen zegin, da pixkana saltzen di joan, baina hilabete tardin, 2 edizio, 2000 liburukoa saldu dira, eta ni pixkat harrituta nago egia esan, ez dakit. Esaten dan bezala, se me ha ido de las manos el asunto, baina, kontentu ala ere. Da, liburu bat atea berri duen batei, zego mendi emango zenioke? Pazientzia hartzea idazteko, batipat gustoko duna idazteko, eta ezagutzen dituen gauzetaz idazteko. Beraz, bada gustora, jendea ez da gustora hango, batzutan pasatzen da, gauza batzuk gehiago gustoko ditugula, baina nik uste animatu jendeari idaztea, eta baita ere, eta Durangora joaten bada, primeran. Hau lanbide guztietan bezala da, edo ikasketa guztietan bezala, gauza batzuk gustoko, beste batzuk ez, baina zuk gustora egiten badezu, adibidez zuk irratia edo telebista edo dena, pasioa izan da ditela. Nondik etorri zaizu inspirazioa olako liburua idazteko? Beti oso gustoko izan dut genero zientzia fikzioa edo fantastikoa, pixkat omniak eta gauza espazaialak eta olako gauzak. Eta egon ginenean, estatu batuetan grabatzen duela 2 urte, pasa ginen Area 51, Nevadako basamortuan dagoela, eta esaten dute Amerikanoek egiten dituzte froga bombarderoak, hegazkinak, inventuak, eta esaten dute omniak ere gordetzen dituztela. Eta justu esan, omni bat hartu eta Euskal Herria karreko detea zer gertatzen den. Eta pixka da hitzakia guri buruz parra egiteko eta horrelako gauza. Azkenean guntza jolasten pixkat, jende fiktizioak baina aldi berean jendeak. Bai, hori da, pixkat identifikatzeko irakurleak esateko, baina herri naure bada eta haude bai, eta lehendakaria eta ezker abertzalekoa eta bai presidentea eta horrelako gauzak. Momentu kreatiboa edo ideiana, esatzen ideia garatutala ni asko gustatzen zait hori, zare telebistan gidoilari bilinei 21 urte eta lan polita da, ezta? Baina okerrena da zuzenketa, zare ja liburua zuk idazten duzu, esan duzu, parte honek ez di konbentzitzen edo zuzentzaileak esan dut dizu, hau da oso zuretzako modukoa, baina publikoak igual ez du ulertuko eta pixka bat kenduta jarri ebiltzea, hori da komplikatu nan ere ezat, eta denbora gehien pasatu dana. Zure kasuan zenbat denbora pasatu liburua? 14 hilabete. Urte bat eta ez da izan egunero 8 ordu idazten, izan ditut egun batzuk segidan hola bai, baina gero beste lan batzukin alternatuta, baina gutxi gora bera 14 hilabete izan dira. Da, zure ustez, liburuak arrakasta ukitze hoi, zeren baitan izan da, liburuak ze bereizgarri okileike hola entzulea jarreta deitu jona? Zuk esan dezun bezala lehen, jendeak esan didana gutxinez feedback hori, izan da, erreza dela irakurtzeko, umorea bastante sartu diote bai, zarinik beti komedia egiten dut eta oso gustora nabilen kasilatuta hor. Erreza izan da dile irakurtzeko, komedia pixka bat, eta gero, gauza paranormal hauek, beti umore puntutik hartuta, hobeto sartzen dira, ezta. Ene bada, ni pagadik diogenarekin guztiz bat nator egia esan. Durangoko azokan aparkatzea ez baita lan erraza. Bromak alde batera utzita, Mikelek dioen gixan, Durangoko azoka sortzaile berrien erakusleio ikaragarria da. Nork bere lanak ezagutzera eman ditzan. Zuen kasuan, egon zareten noiz bai Durangoko azokan edo horretarako aukerarik izan duzue?
Bai, noski, aurten berriro ere, urtero bezala, jateko aukera izan dut. Eta, beno, bertan, egun osoa igarotu nuen. Goizeko 10:00 gaueko 11:00. Iaia autobusak han utzi gintuen, eta iaia gau pasata dana ingenun. Pentsa, aspertzeko tarterik ez genuela izan, Durangoko azokan, poltsikoa behin ustu genula, milaka gauza gehiago egin genituelako, artisau postuak bisitatu, trikitirariekin, kantatu, dantzatu, talo bajan, kainaren bat edo beste, eta besteren bat gehiago ere. Egun bikaina gure kultura eta biturez gozatzeko. Bai, ni behin joan nintzen, eta asko gustatu zitzaidan, hori euskal literatura, euskal musika eta euskal kultura horrela sustatzea, asko gustatu zitzaidan, eta dagoen rolloa edo ingurunea, niri asko gustatu zitzaidan, oso berezia. Ni esan, zutin naiz aukerarik izan bertara joteko, baina hainbeste entzun dut horren inguruan gogo asko dauzkadala hurrengoan jotea, eta bertako giro hori ezagutu ahal izatea. Esan ote dio neure buruari egonari geldi hor zenbat alditan esan ote dio neure buruari utzi izan gitarra hor baina argi dagoena, zalantzari gabe, musika kulturaren parte dela da, eta hortaz, gaian gehiago sakontzeko urrengo taldeari eskainiko diogu hitza, bitartean, Durangoko azokan kaleratutako 2025ko Euskaldiko abestiarekin utziko zaituztegute. Aio. Elkarrekin mundu aldatu dezakegu, esan zenidan, zu nire auspo izango zara, ni zure babestokia. Gaitzez hitz, etorkizuna berreraiki, gaitzez hitz, dena aldatzen ikasi, tatarara, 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 entzun gure bihotzaren tapadak, euskaraz dira. Azparnetik hasi eta tuterara gure ahotsak gertu daude, udaberrian loreak bezala loratuko gara kalez kale. Gaitzez hitz, etorkizuna berreraiki, gaitzez hitz, dena aldatzen ikasi. Tatarara, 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 entzun gure bihotzaren tapadak, euskaraz dira. Tatarara, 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 entzun gure bihotzaren tapadak, euskaraz dira. Gaitzez hitz, euskaraldiari ekin, gaitzez hitz, dena aldatzen ikasi, gaitzez hitz, euskaraldiari ekin, gaitzez hitz, dena aldatzen ikasi. Egunon, goizeko 10:00 dira.
Ongi etorri euskal musika ospatzen duen programa honetara, Euskal Ahotsak. Gaur, urteroko hitzordua baino askoz gehiago den ekitaldi bati buruz hitz egiten hasiko gara, Durangoko azoka. Pasaden abenduaren 5-tik 8-ra, 59. edizioa ospatu zuen. Aurten, parte hartze masiboa eta jende gaztearen presentzia handia egonda. Honetan barriro maletak hartu behar agur eta kitxo. Hala ere, gaurko egitarauaren ardatz nagusia emozioz beteta dator. Euskal musikako talde ikonikoenetako batzuei agur esatea tokatzen zaigulako. Esne Beltzak, Chill Mafiak eta Gatibuk besteak beste, euren etapak itxiko dituztela iragarri dute, gure bizitzetan arrasto utzi duen aro baten amaiera markatuz. Horrek zer esan nahi duen aztertzeko laguntzaile bereziak izango ditugu. Gainera, Clara Mendizabalekin hitz egiteko aukera izan dugu. Azken honek, euskal musikaren une honi buruz duen ikuspegia partekatuko digu. Ilargi hauretan nura begixetan amaitu bako azken kantuan, gorako opak zugaitik. Baina dena ez da hemen amaitzen, proposamen freskoak ere ekarriko dizkizuegu. Euskal Herriko gabon hauetako musika agendari begirada bat emanez. Gainera, musika nobedade interesgarrienak errepasatuko ditugu, eta zuek, entzuleek, gehien entzuten dituzuen abestien top bat partekatuko dugu. Guzti hau gure saioan, ez mugitu. Mentuonak barreak algarak, dalaino batzuk tartien, maiketa bizi. Hasteko, Intza Uranga eta Inge Mitxelenak Euskal Herrian gabon hauetako agenda errepasatuko digute. Apa, egunon, Aritz. Beno, hasteko Fermin Muguruzaren kontzertua aipatuko dugu. Honek kontzertu emango digu abenduaren 20 eta 21 Bilbao Arenan, Bilbon, eta nork ez du Fermin Muguruza ezagutzen, ikono garrantzitsua izan baita betidanik eta oraindik ere izaten jarraitzen du. Asteburu honetan izango da kontzertua eta sarrera guztiak salduta ditu. Bai, egunon. Bulego den Azkoitea talde honek ere hainbat kontzertu eskainiko ditu Gabonetan. Lehena Basaurin emango dute, abenduaren 20an. Ondoren, Azpeitian, abenduaren 27an eta 28an beste 2 kontzertu emango dituzte. Hirugarren bezala, Olatz Salvador aipatuko dugu. Honek Arrasaten izango du bere kontzertua Amaia Antzokian, abenduaren 23an, eta azken urteotan fama handia hartzen ari da eta jende askorik gustatzen zaio honen ahotsa. Gorka Orbizuk ere badu kontzertu oporraldi hauetan. Bere album berriak izugarrizko fama hartu du eta jendea desiratzen dago bera entzuteko. Lekun berritarrak Andoaingo Bastero kulturgunean egingo du kontzertua abenduaren 28an. Bosgarrenik Zetak taldea aipatuko dugu. Hauek urtarrilaren 3 eta 4ean Nafarro Arena beteko dute. Zetak Peio Reparazek zuzendutako talde ospetsua da eta hauek mitoaroa ospatuko dute. 2 egun hauetan 30.000 pertsona elkartzea lortu dute eta ordu batzuetan bakarrik saldu ziren sarrera guztiak. Azkenik, azken urteotako artista euskaldun esanguretxenetako bat dugu, Izaro. Orain dela urte asko hasi zen musika munduan, eta oraindik ere fama handia du. Bizkaitarrak Donostiako kursalean pare bat kontzertu egingo ditu abenduan, 22an eta 23an. Goiz-goizetik etorri gara den-denok bada espada. Astoa ikusi dutela mendian honezkero. Intza eta Ingek Izaro Andres abeslaria aipatu dute, Durangoko azokan izan dena musika berriarekin. Ezta, Sofia? Hori daritz, Izaro katera berri du Gabonetako abestiez osatutako Izaro Gabonetan izeneko diska. 8 abestiz osatutakoa, horien artean Gure Gabon gaua, Elurra edo Olentzero nabarmentzen dira. Azken hau, Pirritx eta Porrotxekin egindako kolaborazioa da. Olentzero abesti berezia da. Batez ere aurrentzako. Izan ere, Porrotx eta Pirritx pailazoen ahotsek giro alaia sortzen dute aurren artean. Abestiak Olentzero eguna ospatzen du, eta baita Olentzero pertsonaiaren garrantzia, euskal tradizioari erreferentzia eginez. Beraz, Gabonetarako abestia aproposa da, datozen egun hauetan familia eta lagunekin entzun ahal izateko. Ildo beretik, diskak hainbat musika estilo ezberdin nahazten ditu. Euskal musika tradizionala, pop garaikidea eta akustikoa, besteak beste. Hala ere, nazioarteko eraginak ere baditu.
Aha, oso interesgarria. Intza, zer deritzozu musika tradizionala berriarekin lotzeko dagoen joeraren inguruan? Beno, gai horretan sartuz, beste abeslari batzuk ere aipa ditzazkegu. Adibidez, Josune Arakistain esango nuke. Bera, gazte-gaztetatik ibili da trikitixa txapelketetan, oholtza gainean, eta ura zuen bokazio untza taldean hasi zen arte. Untza taldea, esan dezakegu tradizionalagoa zela, gaur egun ja ez baitu jarraitzen, eta orain egin duen autua bakarlari bezala trikitekno antzeko bat da. Teknomusika antzeko bat jorratzen du, trikitixarekin nahastuz, eta trikitixa alde horrek euskal musikaren erroetara lotuta mantentzen gaitu. Baina trikiteknoa denez, tekno zati hori ere badaukagu, eta hori modernitakuteko zerbait dela esan dezakegu, eta jendeari gustatzen zaiola ematen du. Orain dela gutxi atera du bere lehen diska, bakarlari moduan, Amain eman izenekoa, eta arrakasta handia izan du baita ere Durangoko azokan. Eta beste horrelako hainbat abeslari aipatu ditzazkegu, adibidez esaterako Malakias. Honek euskal kanta tradizionalak hartzen ditu, adibidez behin batian Loiolan, esan dezakegu, eta sekulako arrakasta izaten dute honek egiten dituen remixak, eta parrandetarako ezin hobeak. Izak soberan askatu txikotak delak aidien abantei parrera, agur kapitaina. Jarraian, gai oso berezi eta aldi berean garrantzitsu bati helduko diogu. Talde askok agur esan diote edo esango diote euskal eszenari. Gatibu, Chill Mafia eta Esnebeltza bezalako izen handiek erretiratzearen berri eman dute. Honek hainbat galdera sortzen dizkigu. Zer gertatuko da euskal musikarekin? Hutsune handia utziko dute? Edo agian aukera berriak sortuko dira? Horretaz hitz egiteko 3 gonbidatu berezi ditut nirekin. Izaro, Intza eta Sofia. Egunon gazteok. Kaixo, zemuz. Egunon berriro aritz. Egunon zuei ere. Bueno, bai, nik esango nuke ni Chill Mafiaren jarraitzailea naiz, eta orain dela gutxi iragarri dute despedida, eta ni pena handiz jaso dut berri hau. Hori da, gainera asko dira aurten musika utziko duten taldeak, eta esango nuke gutxien espero nuen taldea Chill Mafia zela. Hala ere denen jarraitzailea izan naiz eta pena bada. Guztiz ados, Gatibuk ere badaramatza holtza gainean urte mordoa, eta egia esan urte gehiegi daramatzate kontzertu berdinak eskainiz, eta urtean abesti bakarra soilik ateratzen dute. Bai, arrazoi duzu, Sofia, eta honetan zurekin nago. Gainera uste dut iritsi dela garaia beste talde berriei edo bakarlari berriei musika munduan leku bat usteko edo leku bat egiteko, eta hoien adibide ditugu Deine edo Blind bezalako euskal talde edo bakarlari hasi berriak. Bai, eta egia da, nire ustez, naiz eta talde famatu edo reperkusio askokoa izan, muga batez hartzea ere beharrezkoa dela. Bai, hori da neskak. Gainera, lehen aritzek izan duenaren arira, talde hauek hutsune handia utziko dutela argi dago, baina aukera bikaina izan daiteke talde berria jarrera emateko, ez? Aha, uste duzue sortuko dela adibidez, Gatibu bezalako pisua duen beste euskal talderik? Noski, gaur egun sortzen ari diren taldeek geroz eta pisu handiagoa lortzen ari direla pentsatzen dut. Bueno, nire ustez horrelako maila izan duen talde baten mailara iristea zaila izango litzateke. Azkenean talde bat ez delako gailurrera iristen bagun batetik bestera, eta bakoitzak bat denbora desberdinak izaten dituelako. Bai, zer esanik ez, Gatibu. Eta, bueno, ikono potenteak izan ditugu Gatibuz gain, eta Euskal Herrian gailurrean, Euskal Herriko musikaren gailurrean egotea niri oso zaila iruditzen zait, baina benetan badut barruan zerbaitek esaten didala esperantza pixka bat edo talde garrantzitsuren bat sortuko dela. Eta esango altzenukete euskal musika gainbeheran edo dekadentzian dagoela gaur egun? Esango nuke ez, egia esan azkenean urteak pasala talde berriak sortzen ari direla, beste genero edo estilo batzuekin, eta gainera gaur egun
nire ustez oso erraza da musika sortzea zure etxean, estudio batean edo nahi duzun tokian. Horregatik, nire ustez ezinezkoa da euskal musikaren gainbera nabaritzea eta gutxiago gaur egun ditugun baliabide guztiekin. Bai, Zaro, nik ere horrela pentsatzen dut. Gaur egunero ezagutu dezakegu euskal abeslari edo talde berri bat, ez? Beraz, horrek ere laguntzen du euskal abesti gehiago sortzen eta horrela euskal musikak indarra handiagoa izaten. Iruditzen zaizue euskal musika atzean geratzen ari dela egun entzuten diren generoi erreparatuz? Ez zait bat ere ala iruditzen, guztiz alderantziz. Uste dut gainontzeko generoekin batera euskal musika hasten doala eta geroz eta gorago dagoela. Eta polita da, jende askok ez duela euskara ulertzen, baina hala ere euskal musikari aukera bat ematen diote eta euskal musika entzuten dute. Eta hola datu bitxi bat bezala esango nuke aipatzeko iruditzen zaidana, Japonian ere badagoela tendentzia handia euskal musika entzutekoa eta izan ere berri txarrak, untza eta bestein bat talde ere joan izan dira noizbehinka bertara kontzertuak eskaintzera. Eta azken honen aritik, uste duzu euskal musika genero bat bihurtu dela? Zergatik izan da? Nola aldatuko zenukete hau? Bai, aritz izan daiteke. Gaur egun jendeak euskal musika hitz egiterakoan ez da rock, pop, reggaeton edo horrelako musika estilo ez aritzen. Baizik eta euskal musikaz soilik aritzen da. Badirudi euskarazko abesti guztiak genero bakarra direla. Eta egia esan ez dakit nik nola aldatu daiteken hori. Bai, egia da. Nire ustez gai hau zaila da aztertzen. Azkenen, adibidez, zutabena batera joaten zarenean eta reggaetoia eskatzen duzunean, normalean ez da pentsatzen euskal reggaetoia jartzea. Hau da, normalean erderazko reggaetoia jartzen dute. Baina izan ere, nire ustez, euskal musika hitz egiterakoan ez da gertatzen. Denok dakigulako zer den euskal musika. Ados, zein iritzi duzue euskarazko abestietan gaztelerazko hitzaldiak edo hitzak egoteaz? Nik esango nuke pertsonalki nik ez dut geizki ikusten. Ez dakit zuek iritzi izango zuen, baina niri ez zait gaizki iruditzen, ze izan ere hori izan alda jendea erakartzeko modu bat edo jende gehiagori iristeko modu bat. Bai, niri ere ondo iruditzen zait, azkenen jende gehiago erakartzeko euskal musikara estrategia ona delako. Azkenean, lehen intzazuk esan duzu moduan, gaur egun euskal musikan hasi dira gaztelera eta euskara nahasten, eta askoz gehiago ikusten dut batez ere interesa. Gainera, euskara nola den edo euskara ezagutzera eramateko ederki iruditzen zait. Eta pixka bat, etorkizunera begiratuz, nola ikusten duzu euskal musika? Esango zenukete zaila izango dela euskal musikaz bizitzea, naiz eta Durangoko azoka bezalako laguntzak eskaini talde hauei? Begira, nik esango nuke gaur egun jendeak geroz eta irekiago dagoela musika berria entzutera, eta geroz eta gutxiago kostatzen dela abesti berriak bai barneratzea edota entzutea. Eta, honekin ez dut esan nahi abesti bat atera, abesti bat grabatu, eta bertatik musikarako bidea eginda duzula eta bertatik biziko zarela. Baina errazagoa izan daitekela arrakasta puntu hori lortzea? Bai, iruditzen zait. Eta Durangoko azokari buruz zer esan? Iruditzen zait, onelako oportunitateak, onelako aukerak oso politak direla, artista berriak ezagutzeko eta artista hori ere aukera berriak emateko oso aukera politak iruditzen zaizkit. Hori da, ados nago. Gaur egun baliabide berri pila bat daude musika berria sortzeko, eta jendeak geroz eta ilusio handiagoa daukala pentsatzen dut euskal musika sortzeko, ez? Beraz, espero dut etorkizunean euskal musika gaur egun bezain asko entzutea, edo gehiago, noski. Eta Durangoko azokaren inguruan ere esango nuke, aukera ezin hobea dela jendeak euskal abeslari edo baita talde berriak ezagutzeko. Beraz, horrelako laguntzak ezin hobeak direla pentsatzen dut.
Azkenik, tertuliarekin amaitzeko, zergatik entzuten dira hainbeste abesti gutxi euskeraz parrandan? Nola aldatu daiteke hau zuen ustez? Bueno, a ber, azken finean hori betidanik izan da horrela, eta hori orain aldatzea zaila ikusten dut, gehien bat erdarazko musika egiten delako, baina egia esan geroz eta musika euskaldun gehiago entzuten dut tabernetan parrandan irtetzen naizenean. Bai, hala ere nire ustez zerromeriak beti izan dute pisu asko Euskal Herrian, eta horrek ere euskal musikan eragin handia izan du, eta izaten jarraitzen du gainera. Eta izan ere nire ustez, denetarik egotea ere garrantzitsua da, azkenean denan bezala gusto ezberdinak ditugulako, eta nik ere garrantzitsua ikusten dudalako denetariko musika egotea. Hala ere, ez ditugu ahaztu behar euskal kantak beste bezai garrantzitsuak direlako. Eskerrik asko. Gitarra zarrekin rombotiak eta oroimenak hiru trago zugaiki. Orain, tertulian jorratu dugun gaiaren aritik, Clara Mendizabalekin hitz egiteko aukera izan dugu, gaur egungo euskal musikaren inguruan aritzeko. Mendizabal, Donostiako abeslari lirikoa eta aktorea da. Epaile gisa parte hartzen du estanda programan, non euskal musika eta nazioarteko bertsioak interpretatzen diren lehiaketa formatu batean. Bueno, kaixo, hemen gaude Clara Mendizabalekin eta galderakin hasiko gara. Zer iruditzen? Ba, niri ederki. Eta zure? Niri ederki. Oso ondo, orduan gazen. Bueno, ezagutzen ez zaituzten entzat, nor da Clara Mendizabal eta nola hasi zinen euskal musikarekin eta kulturarekin harremanetan? Bueno, ni abeslaria naiz, ezagutzen ez nauten entzat, abeslari lirikoa naiz. Ni txikitan hasi nintzen 5 urterekin Orfeoian kantatzen, eta hortik aurrea gero musiken sartu nintzen, hasi nintzen ikasketekin, musika ikasketekin, eta gero musiken sartu nintzen, kanto ikasi nun, eta kanto ikasita gero, hasi nintzen kontzertuak ematen, abesbatzak zuzentzen, eta horita gero, iritsi zitzaidan, ETB-tikan proposamen bat saio bat egiteko, musika saio bat egiteko, Iker Lauroba eta Lide Hernandorekin batera. Lide Hernando Elierreko abeslaria, Iker Lauroba Izaroren gitarra jolea. Eta, bueno, beta Iker Lauroba, ere abeslaria. Eta beraiekin batera hasi nintzen telebistan nire lehen inkursioa egiten, eta horra hasi nintzen Soskantak Arriskoan grabatzen. Hortik aurrera hasitzaizkian oferta desberdinak etortzen, beste saio batzuk egiteko, eta egin nuen estandako epaimaikide bezala esan ziaten parte hartzeko, eta nik sanun baietz, eta oportan neon, Kiliki Freskorekin, Alex Ardui eta Leire Martinezekin batea. Hori da, Clara Mendizabal, beste gauza askoren artean. Bai, eta gero ere, musikaz aparte, antzerki lanetan ere ibili zara, zer dela eta interesatu zara antzerki lanetan, eta betidanik gustatu zaizu? Egia esan, txiki-txikitatikan antzerkia gustatu zait. Ni gaina Orfeoian sartu nintzen nire izebak gezurra santzialako antzerki talde baten sartuko nintzala. Niri benetan Orfeoia ez zitzaidan bate gustatzen, ni nahi nun, antzeslanak egin, eta beste gauza bat nibile nahi nun, faranduleo nahi nun, eta Orfeoia nahi iruditzen serioegia. Baina, bueno, Orfeoian sartu nintzen, gustatu zitzaidan, egia da hasiera baten ez zitzaidan asko gustatzen. Eta amari zaten, ama utzina, eta amak esaten ziren, ez jarraitu ikusiko ez duna, gustatuko zaizun, Clara. Eta azkenean gustatu nintzait, hasi que hortxe nago. Gero antzerkian ibili naiz, eta antzerkiko aukera ezberdinak iritsi zaizkien ere, antzerkian behar zutelako abeslari bat, ez bakarrik aktore bat. Eta nire lehenengo antzeslana izan zen, Ramon Agirre eta Joseba Paolazarekin batera egin nun Lu eta Le Bernardo Atxagak egindako obra bat, pixkat arraroa egia esan. Baina izugarri gustatzen berekin eszenatokian egote, eta izugarri ikasi nun gaina berekin. Eta iragan batean lanen bat edo badaukazu pentsatuta egitea, edo antzerki lanari begira, edo... Iraganen edo etorkizunean izango. Etorkizunean. Iraganen egin nituen eriak. Etorkizunean,
Ba, ez dakit, orengoz daukadana, bueno, eske bakizu gauza hauek ezin dira, gure munduan itxita egon arte ez ditugu gauzak esaten. Orduan, oraingoz daukadana da soskantak arriskoan grabatu behar dut. Nire musika eskolako lanarekin jarraitzen dut, abesbatzak zuzentzen jarraituko dut, eta gero kontzertuak egiten jarraituko dut. Eta daukat kontzertu bat aurre ikusita nahiko berezia dana, baina oraindik informazio gehiarik ezin duana eman. Bueno, eskerrik asko, eta guain pixka sartuko gea gaiari begira, eta orain euskal musika talde begira badakigu estanda saioan Alex Sarduirekin egin duzula lan parez pare, eta aurten Gatibu, Txilmafia eta Esne Beltza taldeen agurrak ikusi ditugu. Bai. Zer deritzozu erretiratze horiei? Hau da, harritu egin zaitu edo ikusten zenuen erretiratze hori? Eske gauza taldeak juntatzen dira proiektu baterakoi bat daukatenean, ez? Zerbait amankomunean partekatzen dutenean juntatzen dira. Ordan oso normala da, beraien bizitzak puntu batetara iristea, non beraiek espero dutena bai taldetik eta bai beraien mundu artistikotik oso desberdina izatea. Ordan nire normala iruditzen zait taldeoik separatzea eta beste proiektu batzuk edo beste erronka batzuk hartzea. Orduan normala iruditzen zait bai Alexek edo bai Kilikik edo bai beste talde askok beste erronka batzuk nahi izatea. Orduan hori da artista baten munduaren parte, ez, ateak ixten zaizkigu eta lehioak iriktzen zaizkigu. Eta adibidez, Standan Txilmafiako taldekide batekin egon zara, eta notatu duzu edo nabari duzu aldaketa hori, ja erretiraketa horrek eragin diola zerbait edo onera edo txarrera? Bai, nik uste beinatek baditula bere aspirazioak mundu artistikoan, badula bere bakarka egiteko, gauzak egiteko nahia, ez, edo grina. Orduan nik ikusi diot ere, berak ez Txilmafiatik ere gauza gehiago egin nahi ditula, eta berarekin partekatzerakoan ere berak esan dit, berak nahi dula ere gauza desberdinak investigatu eta probatu. Bai, eta gero, zer esan nahi du euskal musikarentzat urteetan erreferente izan diren Gatibu edo Esne Beltza bezalako taldeak galtzea? Oda, zuk beraien ibilbidea jarraitu izan duzu? Nik bai Esne Beltza eta bai Gatibu ezagutzen ditut, nik uste edo zeinek, bai niri oso zarra naiz, bakizue, orduan nire adinarekin ezagutzea Gatibu eta Esne Beltza normala da. Talde horiek ustea zer suposatzen du gure generazioetarako? Azken finean, talde berriei ateak iriki behar zaizkie, eta ate horiek irikitzeko ere bidea usteko, bidetik ere bai batzuk joan egin behar dira. Horrek ez du esan nahi, gero etorkizunak ez dutenik itzultzeko aukerarik, ez? Baina badago, nik uste musikak behar dula ere bai berritze prozesu bat. Orduan berritze prozesu horretan batzuk joan eta beste batzuk datoz. Bai. Eskerrik asko, Clara. Hemen galderak erantzuteagatik eta mila esker. Ez horregatik, zurekin beti ondo izaro, eskerrik asko. Eskerrik asko. Berriz ikusiko gara, edo agian ez. Amaitzeko Ingek top bat egingo digu entzuleo gehien entzuten dituzuen abestiekin. Egun on guztioi. Aste guztian zehar gure inkestan bozka asko jaso ditugu. Eta gaur, gure top 10 nola dagoen erakutsiko dizuegu. Baina gogoratu oraindik osteguna dela eta igandera arte ez dugula itxitzat emango botaketa. Bueno, gehiago luzatu gabe, has gaitezen top 10arekin. 10. postuan, Zetak taldearen Ileta kantu nafarra. Betirako itzali zinela zioen unean, eta orain zer esan, iparra izea maitatzen erakutsi zidanari zer esan. Kantu ederra Peio Erreparazena. 9. postuan berriz, Ongi etorri duplaren eskutik. 8. postuan, 5 oihartzun gazte dauzkagu. Zilibito Records, Akelarre abestiarekin.
7. postuan Gorka Orbizuren azken albumeko Toki bat abestia. Ezen eskubideren alde arraun egiteko elkartu beharko gara laizte. 6. postuan La Txama eta Txiltxokoren kolaborazioa dugu, Puro Gudari. Zelan denbora gehiagi zuk euskera hitz egiteko ez dakit merezi dugunik. Top 5ean sartzen gara, Bengoren bueltatzen abestiarekin. Itzapen oietara utzi nazu bueltatzen segundu batzu bakarrik ume horren omene. Podiumera gerturatuz goaz, eta bertan bulego talde azkoitiarraren Gure bihotzaren taupadak. Azparnetik hasi eta tuterara gure ahotsak gertu daude udaberrian loreak bezala. 3. postuan Suneren eta Untzaren kolaborazioa, Kantauri abestia. Arroba dago kantauri itxasoa, nizuta zala nago itxarri da zuzez gure kananoa. 2. postuan desagertzear dagoen Txilmafiaren Mereziote abestia. Buruarekin bestela mintzatuko zara mereziote bakarrik egotea geroan. Eta azkenik, gure topeko lehenengo postuan, Zea Maizen 25 urteurrena ospatzeko sortu duten elektrizitatearen bertsioa. Gainera, urte bukaerara iristear gaudenez, botaketa berri bat sortu dugu. Zuei eskatu dizuegu zuen urteko kantu gustukoena bidaltzeko. Erantzun asko jaso ondoren hauek dira urteko 3 kantu gustukoenak. 3. bozkatuena, Duplaren Ronkola. Ja ni me mola, zunere ronata ni zure Coca-Cola. Zurekin, berdin zait, zerekin. 2. bozkatuena, Gorka Orbizuren Tren bat. Hauxe da, jasoko duzu mundua. Isiltasunaren. Eta bozka gehienak jaso dituena, 2024ko kantu gustokoena, Suneren Txitxarro. Paso doble bat Lasturko plazan, txitxarro irekita egongo bazan, zapi bat buruan abarkako oinetan, txintxinotxak patriketan, amaiketan. Paso doble Lasturko plazan. Eskerrik asko entzuteagatik eta ondo izan. Agur! Paso doble bat Lasturko plazan, txitxarro irekita egongo bazan, zapi bat buruan abarkako oinetan, txintxinotxak patriketan, amaiketan. Paso doble Lasturko plazan, txitxarro irekita egongo bazan, zapi bat buruan abarkako oinetan, txintxinotxak patriketan, amaiketan. Gazte baten memoria, motorreko teoria, gogoratzeko argazki zete zuen galeria. Hamarkada, asteburu eta asteburua mugitu zuen bihotza atera arte. Eta beraino makurtu, ramilazkatu arte. Altxa, aire! Paso doble bat Lasturko plazan, txitxarro irekita egongo bazan, zapi bat buruan abarkako oinetan, txintxinotxak patriketan, amaiketan. Paso doble Lasturko plazan, txitxarro irekita egongo bazan, zapi bat buruan abarkako oinetan, txintxinotxak patriketan, amaiketan. Lasturko plazan, txitxarro irekita egongo bazan, zapi bat buruan abarkako oinetan, txintxinotxak.
Kaixo, goizeko 11 dira, 12 gradu Aretxabaletan eta azken eguneko albisteen berri ematera gatoz. Az gaitezen buletinarekin. Errusiako babes nuklearreko buruzagia hil da Moskuko atentatu batean. Erradiologikako errusiar buruzagi Igor Kirillov erailia izan da pasaden asteartean lehergailu atentatu batean, zirrak esaten duena bezala. Iruleriko eskuaren interpretazio berria ikusgai dago Nafarroako Prehistoria Museoan. Orain dela 2 urte aurkeztu zen Irulegiko aurkikuntza museoan ikusgai dago behin-behineko modu batean. Euskal Sonioneke jainkosari eskainetako oparia dela jainkinarazi dute. EH Bildu Bizkaiako Diputazioarekin akordio batera heldu da. Bi hauek aurrekontuen gaieko akordio batera heldu dira. Horren arabera, abstenitu egingo da kontuetako bozketan, 33 milioi euroko neurri sorta baten truke. Besteak beste, etxe bizitzari, trantsizio ekosozialari, zaintzari eta mugikortasunari dagokionez. 4.000 lanpostu publikoko lan eskaintza bat onartu du Eusko Jaurlaritzak. Lanpostu gehienak hezkuntza eta osasunerako izango dira. Gainera, urte amaitu baino lehen 3.000 postu egunkortuko dira administrazio orokorrerako. Frantziak berretsi du ez dela martxan jarriko Euskalia 2052 arte. Puentek adierazi du Frantziak ez diola Espainiak ematen dion bezain garrantzi handia ematen abiadura handiko trenari. Binakako txapelketaren prestakuntzarekin ari da ados kluba lanean. Naro Elizalde omenduko dute 4. ekitaldian, abenduaren 21 hasiko da lehia Olaberrian, eta martxoaren 29 jokatuko dute finala Iruñako Labrit pilotalekuan. Errealak Kamara auzoan dauden iskanbilak leuntzeko aisialdi gune bat sortzea nahi du. Errealak Kanoetako estadioan gune bat irekitzea pentsatzen ari da, amorratuenak bertan egoteko eta Amara auzoan egoten diren iskanbilak lasaitzeko. Abanza eta Ekialde buseko langileak egin duten grebak Santo Tomas eguneko mugikortasuna zailduko dute. Ekialde buseko enpresa batzordeak greba iragarri du datozen egunetan. Zehazki abenduaren 21, 24 eta 31. Donostia eta Pasaia eta Errenteria eta Irun konektatzen duten lineak murriztuak izango dira beste batzuen artean. Orain, azken orduko berriak emango ditugu. Gipuzkoak urrian azken hamarkadetako jaiotza tasa baxuena izan du. 2024an egin diren konparaketa guztietatik lehen aldiz, erditze tasa pasaden urteko baino baxuagoa da, 1,6 gutxiago, eta lurralde osoan duela 10 urte jaio ziren pertsonen herena jaio dira. Dominik Pelikotek zuen droga eta eraso sexista kargu guztiak egiaztatu dira eta errudun izendatu dute. Fiskaltzak 20 urteko kondena esarri nahi dio, gehienezko zigorra, eta horrela eskatu dute Dominikentzat. Na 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 na. Ezaiozu euriari berriz ez jauzeko, ezan bakar dadeari gaur ez etortzeko. Na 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 na. Na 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 na. Eusten nauen zokatzara, eitotzen nauena, ametsak sortu zizkidana, galtzen dituena. Na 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 na. Na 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 na. Zuretzat ilargia lapurtuko nuke gauero, eta zu itzu zaude bere argia ikusteko irrifarrez gero minez eragin didazu negarra. Nire zua itzari da ez zara gaueko izar bakarra. Ez zara na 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 na. Na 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 na. Esan sentitzen dudan
ez garen guztia. Na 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 na. Na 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 na. Zuretzat ilargia lapurtuko nuke gauero, eta zu itzu zaude bere argia ikusteko. Irrifarrez gero bidez eragin didazu negarra. Kaixo, egunon, hau, irratsaioaren azkeneko atalean gabiltza, barrea, kotilleoak eta gabon diogu itxaso eta biok. Kaixo, Ainoa, ze moduz? Ondo eta zu? Nahiko ondo, apur bat kantatuta, baina, Ez da zerretatzen, jazteguna, hori da. gutxi faltada, biarrostirana eta jazta. Azkeneko eguna. Gogotxu. Bai, nekatu azkenean, aste osoa hemen gabiltza, lanean, lantalan. Hori da. Eta, ze moduz? Astea? Zu, ze moduz? Nahiko ondo, badakizu igandean bus hartu nola etortzeko, igandero bezala Donostitik, orduan hori nahiko aspergarrea, baina, beti hemen pasatzen dugu astea, lagunekin, erresidentzian, unian, orduan egia esan nahiko ondo. Super azkar pasazait 3 hilabeteak kurtsoarena, eta horren gabonak izateko ez dut batera espero, ze azkar pasatzen. Ja, ez dagoen espero, esan namen oindala, ez dakit, oindala gutxi, gabonak, eta azkenean datoz hemen, jagaz, abenduak 19, ze azkar. Bai, asko. Eta, ze moduz, ze gozaldu duzu, gaur? Zerala jogurarekin, kafe eta madela pile bat zepskat urdurin egon, orduan ezpadan ez nuen goza pasan nahi. Eta zu! Gultzia nahi xau duzu? Goizero, bai. Bai? Ai, ni ez. Nik beti nahiagoet gozoa jan, ni naiz horietako jaten duna azukrea ezkutuan. Benetan? Goiararekin, bai. Uf, Gatza gorrotu dut. Ni nahi xau dut aldia. Zer gozaldu duzu? Empanada batzuk. Empanada. Bai, empanada batzuk, atunanak. Atuna? Bai. Atuna gustatzen zaizu? Bai, eroskiko empanada horrek luziak, ez dakit, bai. Eta hori. Eta, jazta. Zuko batekin. Horrekin nahiko baldin badezu. Eta, hemen gutxi aste bukara izango da, ez? Bai. Eta zer dator? Santo Tomasak datoz. Zer ingo duzu? Ni arrasaten data. Arrasaten? Bai. Hemen jende ateratzen da, hori bai. Hogeta bat eta 22 gauean, bai. Ostras. Bai, nahiko. Joe. Eta, orain gu alde batera, gu alde batera itxita. Oraingoan ditugu hemen famatuei buruzko eta apur bat kotilloak edo saltxeoan orain Twitterren edo bestelakoetan modan dauden gauzak esateko. Gaur hemen ditugu Maite eta Ibai, kaixo, ze moduz? Kaixo. Ongi etorri gure programako atalik divertigarrinera eta polemikonera hemen gauden Maite eta Ibai zurmurroi munduko azkena kontatzeko, beraz, albiste mamitzuak gustatzen fazaizkizue, geratu indartzu hasten garelako. Horixe, hemen ez dugu epaitzen, informatu besterik ez dugu egiten. Eta tira, saltxeo pixka. Beste berri batzuk ere kontatuko ditugu. Azken egunotan, sare sozialak zutan jarri ditu Lalatxusek, badakizue zer gertatu den? Entzun da zerbait, ez dakit oso ondo. Nik ez zer entzun. Pixka azalduko dizuedez, Lalatxus eta kanpoiotzen drama, aurten influenza beste kanal baten ditu, baina Bai, bariduri, sare sozialetan hainbat erabiltzaile kritika gogorrak egin zizkiotela bere gorputzaren inguruan, eta Lalatxusek erantzun irmoa eman zuela. Sarean iritzi asko piztu dira horregatik. Zer iruditzen zaizu ez zuei? Iruditzen ez zaizu Lalatxus gaizki egin duela, ala gegigit esaten ari dela bederaietaz? Nik uste dut ja urte hontan
gizartea dauen moduan eta jarraitzia horako komentarioa botatzen eta ez dakit, pertsona bere fisikoagatik ez dakit, epaitzen edo, ez dala oso ona, ez dakit. Jendea espertuta dabil. Bai, asko. Bizitza batero, goiput bada, ez importa zaizu jendea lodia edargala baldin bada, ez importa. Lalatxo zibertigarria da, bai ez da, zerbaitek da famako, bai. Bai, bueno, gauza bat argi dago, Lalatxosek ez du inor azola gabe usten. Defendatzen ari da gorputz guztiak onargarriak direla eta gordofobikoaren aurka hitz egitea beharrezkoa dela. Oso ondo iruditzen zait, eske horrela da. Bueno, eta orain influencerren mundura salto egingo dugu eta berria ez dela handia izan dutela. Gaina, desente denbora zer ematen batera, ez? Bai, 2 urte ez emat. Bai, edo alako zerbait. Baina bestetik, hainbat bideoetan ikusi dugu ibelki neska batekin zegoela. Bueno, eta gita horrek justifikatu dezakegu. Baina hori kenduta, orain berrion bat, Ana Mena abesari famatu eta aktore ezaguna Oscar Casas pekote berriak dela dira. Madrilen elkarrekin ikusi dituzte eta argazki batzuk filtratu dira dagoeneko. Esaten dute pelikula bat filmatzen ari direla batera eta agian marketing kontu bat dela baita ere. Ai, joe. Elkarrekin nahi die filmatzen pelikula bat, beraiet arten baita zerbait aldagerdau, baina igual da publizitatea, marketinga, pelikula gehiago jendek ikusteko, intriga hori sortzeko. Nire hipotesia da, marketing kontu bat dela, eta igual pelikulan bikotia diela edo harreman badaukiela, eta hori jentia interesa sorrarazteko erabili dabiela. Bai, ikusi beharko litzateke haien jarrera pelikula ondoren. Ea, supuratzen dut batera jarraitzen dutela, edo ja haien batasun hori buskatu duten edo moztu duten. Kontu erdinetatik pelikula hitz egiten, atzo kulpatu ja pelikularen premierra izan zen, bakizute ze pelikula den ez da? Ai ez. Bai. Bai, berein protagonistak Nicole Wallace eta Gabriel Guevara dira. Eta behin protagonistak berein artean atzo ziren hitzein, ez ziren aurpegia begiratu. Bai, egia da, niri kontatu didate, kotxe batekin ategertu zirela biak, baina bakoitza kotxe ezberdin batean. Eta gero, atera behar zirela argazki bat batera, eta Nikolek esan zuela, ez zuela nahi berarekin argazki bat atera. Orduan, ez dakit zerratatu den, baina... Zerbait potoloaz, paparazzi guztien aurren esatea ez dula bestearekin argazko bat ateratzea nahi, ze badakizu horrek ze ondorioak ekarriko dituen eta jendeak nola hartuko duen. Bai, azkenean, trilogia bat da eta lehenengo pelikulatik apur bat aurrera hasi izan esaten protagonistak ez diela eramaten eta arazoren bat zagoela eta oin gehiago... Espero dugu, 3. pelikula grabatzen hasiten direnean, relazio hobeagoa izateko, ez dela... Baina pelikulan ez da nabari haien aserreak ez da? Ez da ikusi beharko da, baina premierra izan zen. Eta marketinga izan daiteke baita, edo ez? Uste dut ez da marketinga... Egon die polemika. Bai, baina gehiago? Bat, uste dut. Bakarri bat, baina orain dela denbora gertu da, baina orain justo premierrekin, hain famatuk alde batzea utziz, hain jolas txiki bat daukau zuentzat. 3 egi eta 2 gezurra esango ditugu, hau da 5 kotillo esango ditugu, baina bat gezurra da. Presta zabete? Bai. Bale, lehengoa. Aspertuta edo ez dakigunean zer egin iratiren ganagoaz maigutzara berarekin hitz egitera edo sofatan galditzen gara. Egia. Iratik pazientzia asko du. Ze beti goaz. Utxune bat digun bakoitzan edo tartetxo bat bere ganagoaz hitz egitea edo zer ari den komentatzen. Bigarrenekin joko dugu, egia den, gezurra den. Nahiago dugu, tabernan denok batera egotea, hemen, unibertsitatea baino. Itxusia da esatea, baina usteet nik uste da. Baina tabernako pintxok supergoxoak dira. Ezagik uste zila bi hamar kriston tortilla zatia, ordan superondo. Gero, 3. Berdin zaigun honez eri klasean iristen garenean? Ez. Bueno, eski abergo, ezeko zortziteretan niri esan ze aurki hartu eta non eseri berdin zait. Niri ez. Osa, nahi segotatzean. Atzean? Bai, eta horretarako du izan lehen hau, ze bestela jentia behatzera. Nik uste hori gezurra da.
Eta gero ez dut txokolanak egiten zen ez konturatzen ez erutaz. Nire egot erudian. Erudian edo aurrean, zer bestela despistatzen nahi. Ni aurrean ez. Bai, guia atzekalden ez. Bai. Zate de los guais. Hain laugarrenekin jungo gea, gure lanak eguneratuta eramate ditugu. Hau da, lan bat emate ditugu, eta egunen iten deu, dena eramate eguneratuta, proiektu guztik. Saiakera hor dago, baina... Bai, saiakera, bai. Intentzioa badau, baina ez dakit lortzen da. Gauza bat da, espektatiba versus realidad, badakigu zer egin behar digun, baina ez dugu egiten. Bai. Eta gero, azkenengoa, egunerokoak egunero egin ditugu. Bueno, hasiera batean bai, baina azkeneko momentuan kostatzen da azkenean gauza guztiek egunera eramatea. Baina bueno, jakin da dena, data baterako denez, ez du importa, gaur bat egin, alagean atzo bi egin izan baldin bazenitun, gaur aldezuta bat egin. Horren ezakit hori bakoitzaren txokolanen kudeaketan sartzen da. Bai, eta azkenien aukera bat da bakoitza bere modu bera itxeko. Bale, orduan, zuen ustez zein daia eta zein da gezurra? Iratirena eta sofak egia. Zezien, 3 gezurta. 3 gezurta, bi... No, 3 egi eta 2 gezurta. Gezurra. Gezurra, bai. Hori, gezurra ez dugu berdin. Bai, nahi dugu antzan esertzea esan da. Eta, zer gehiago zen? Etxokolanak eguneratzea, gezurra. Gezurra. Saiakera dago, baina gezurra. Eta gero, egunerokoa, esan duzu, Bai. Hemen abaitza gure gaurko kotilloen sekzioa, eta jolas txiki hau, eta espero dugu gozatzea, ez? Bai, espero dugu zuen gustuko izatea, eta honekin bukatu gure atala, ez da? Hori, hurrengo arte entzuleak, ez galdu hurrengo sekzioa, kontsultorio interesgarria. Bueno, badakizun bezala itxaso, famatuen murmulloak alde batera utziz, orain gule entzuleen murmulloak eta kotilloai buruz jakingo dugu ze ona etorri dira gure 3 kolaboratzaile, Maitasunean adituak direna, eta ondorioz gure entzuleek hainbat audio bidali dizkigute guri eta haiei, eta gure zalantzak, kezkak eta dena delakoak argitu beharko ditugu beraiekin, eta ona hemen Izadi, Markel eta Maider. Bai. Ja, gainera egertzen da negura gerturatzen gabizela, ni adibidez kriston angenakin nabil. Kutxiko. Baina indot esfuerzo hona etorteko hitz egiten, egin egoteko. Eskertzen. Bueno, eta zuek zen moduz? Bueno, kantzauta, apur bat, kantzauta bai. Bai, normal. Bai, esken artia ja. Barriak, kotilloak eta gabon giroaren zati dugun zuzeneko gure kontsultategira, edo gutxienez horretan saiatzen gara. Intentzioa da. Bai. Zure lagunoi edo exaren drama karrapatuta bazaude, hau da dena zabaltzeko lekua. Guk ez du epaitzen. Bueno, terapia olako 3 bat dituzunean, Beraz, badakizue, bidali zuen galdera 6 bederatzi 6, 5 4 3 7 6 bederatzi zenbakira. Baina ez galdu denbora, Tinderreko goztinak baino azkarragoa egiten du egan hemen denbora.
Ta noski anonimoa izan daiteke, ez baduzu nahi zure exak jakin desan berari buruz ari garela, tira, galderak dauzkagu zain. Aurrera eta lehenengo audio jarri. Itxoin, nola graba bihotzu baimen barik? Zure pribatutasuna inbaditzen da bilela. Ez da maitasuna, ez da konfiantza, hori da kriston red flaga. Ba, pitxin, gaur garatzen badizu bihar ze, geren kameran jarriko dizkiztu. Hori ez dago justifikatuta asko maite zatut batekin. Errespetua zure pribatitean azten da. Baita bestea, gaixoa, ez? Zarako erosketak iten, eta hala, pastelote, hor argazkik. Ba, eta kontuz, arrizkoan bazaude, ba, laguntza askatu. Bai. Baina hau, super serioa da, Osa, itzein berakin, esan ezazela dado, ez da jarri muga bat. Espada hori errespetatzen, zalantzak bai, zalantzarik gabe, txau, errespetua espada ez da maitasuna. Bai, hori, komunikazioa oso garrantzitsua da. Bai, ze panorama. Ea hurrengoa. Opa, kaso ekipo. Ala, hauntzak sakrifikatzeko eskatu diote, edo... Ai, ama. Gain da, zuri ere ezartu nahi badizu, zezango dizu. Etorri bilera honetara, gaietak dituzte edo ze. Horrika, sektak garuna garbitzen dutu eta. Hoi da, hemen egin bat duzun lehenengo gauza da, sekta mota zein dan ikertu, eta denek tunika zuria jantzen dituzten rollokoa da, ala ilunagoa. Eta izan ere dieta eta ordutegia ja aldatu baldin bado. Ez eskerrik asko. Oso arraroa, ja. Irten hortik. Itxasoan arrain asko daude. Bikotez aldatu. Eta kontuz ere, ez zaiatuzuk bakarrik sektatik baztertzen, hitz egin familiarekin edo laguntza profesionala ere eskatu beharko duzu. Zeren hau tema zaila da eta... Bai, zu bakarrik ez zaiatu. Ez, azkenien norbait sekta bat emadau, ez tozu atara bihar zu, hola, magikamente. Eta, ez dakit. Bueno, eta hori, entzule guztientzat, zure bikotia gauza arraroak itxen hasten bada, adibidez aluminiozko txanuekin otoitxitxia eskatzia, idatzi guri, hemen gazela zure drama konpontzeko. Baina egia san, zuek zartuko zinaten sexta baten zenik probatuko nuen eman. Bai, ni egia san bai. Eske, ikustea guztik zorututa, eta zu hor eotea chill maz? Chill? Bai, 5 minutu gururekin, eta... ikasi edo zerbait jakin. Bintzat barre batzuk botatu ez. Hori, eta normalean, sektako jende da super zoriontxua. Ez. Osa, nire dala, amargatuk, hola, guztik, triste... Hori, benetan. Jakiena bere bizitza guztetan eta sartzen die hor, beste mundu baten sartzeko moduan. Hori da. Eske, maskara bezala, pozik badirudi baina, bai. Ez que azkenen horra sartzen dira, pozik egoteko ordu. Igual aktore bezala egite dute, bizitza zoriontzu baten bezala. Bai, irten bide bat bezala hartzen da bide. Bueno, izan litzateke aste bat frogatzeko, gero ja erabakitzen den. En plan, gratuito. Bai. Eta zuei gertatu zaizue gauza... Ez, eskerrik asko. Eta gero azizan... Ja, ez da normala. Gero azizan beti bakarrik gona jartzen, eta ez dakit, kirola emizaben gonakin, eta dana gonakin. Baina igual koketa zan, sin más. Ez, enterau nintzen sartu zala sekta, religioso baten, eta on ja, dana
bere kontenido dana, da horreina, ez da hitz egiten beste goza batena, esaten bozu zerbait bera ez da bela gado, sasarrek pitxen da, eta esatetzu. Eta ez egin ez du, jarraitzezu bere laguna izaten. Ez. Ai, baia. A ber, normala nik besango nuke. Ez, lehen duen nintzen zen. Gona nola zen, beti berdina edo... Gona berdin. Bueno, urrengo audiora jungo geha, ezta? Ea sartzen den. Kaixo, ni Amaia naiz eta kontako izuet historia bat ondela bi aste bertau zaitena eta ez dakitzein. Bueno, nire honen noviokin hitz egiten taula etxen eta juntza momentu bat komunea eta ikusi nun bere mobilen mensaje bat iritsi zaiola eta zan ere ama eta pixka flipauta gelditu nintzen eta jo nintzen bera bidatzea eta zan nire amak ingresatu zizkiola 50 euro nirekin egoteagatik eta ez dakitzein, ez dakit nire amai galdetu o nire nobioi esan o ez dakitzein, mesedez lagundu. Ai, ama, Maia, osea, zure ama ordaintzen dio zure mutilagunari zurekin egoteagatik, osea, ze daukatzean, zita negozio bat edo ze dao? Eske hori gehiagi da, urrengoa ze izango da, lotora geratzen den bakoitzeko bono bat, edo besaka bakoitzengatik ordaintzen badio, urrezkoa izango da, zen bidia, ni ere 50 euro nahi ditut. Jo, bizitza guztirako soldata bada, azkenean pentsetan dozu, jolin. Eta 50 euroekin hasten bada, gero, ez dakit, film bat ikusteagatik, ze? Bonus bat. Ez jaiegunak geixa bordaintzen dira. Bai, fijo, ez, que da... Eta baina zenbat kotizaos, ja. Zenbat denbora darmate batera, imaginatu 2 urte daramazkitela batera bikote bezala. Jutila bera etxea egin da. Eta zuek ze egingo zenute, enteratzen baldin mazate. Osa, Hombre, amari esan, o mutilagunari esan, o ze? Hombre, lehengo igual amari ez, azkenian berak orkestau dau guztia, o azkenian berak esagotzan ere mutilai ordainduko zut, orduen nik uste dut lehengo gauzen biko zana da amakin hitz egin, ez dalako Tinderra, oza, ze lotxa. benetako maitasuna da, eta ez dakit. Eta gero etxeko ambientea pixka... Bai. Duro, Ez que ni naiz business woman, orduan. Ez ditut grifoa itxiko, orduan nik nahet diruaren erdia. Nahet 25 euro, zurekin... Deixente diru aurreztu dala udan ondo pesatzeko, baina nire amari bronka botako diote edo zerbait. Ja, baina, zuk ja hori jakite dozunean, maitasun hori ja galdu itxen da. Bueno, baina gian badago maitasuna. Ez dut uste. Nik uste dut bastante faltsua dala, Dirua dala. Maitasuna, karo, dirua erditik dago, Beno, baina Amaia, zure amak diruat bidaltzen jarretu nahi badu, hemen gu... Kaixo, Loreak itziargia erri batera galdera batzuk ez dakigu zein. Bale, kontu eda, parranda eta parranda gure bilagun liatu intziela. Zein da arazoa, neska mutia eta parranda gaina justo bere amakin. Kontu ez zer da, nire lagunen sospetxatzen hasi zala, eta nire lagunen zitzaiola aitzakiak esaten, beak sinisteko etziela liau. Eta karo, nire laguna zena, ila bat raiatu zen, ez ekin mutia zekala eta gero zanen, pues menudo txasko. Orduan, karo, gure lagunek oso raiauta gaina nerea, kriston gaizki sentitzen Nerea, superren gainatu kontatu neskak mutia zekala. Gure gana etorrezean galdetzen, ze de Montreal duen eta huilen tiene 15 esan. Zuek ze esan duzen mieke. Zuen laguntza behar du, mesedez. Eskerrik asko. Eske hau komediazko pelikula baten antzekoa da, baina drama gehiagorekin. Bai, eske imagina estena, osea, neska mutiarekin liatzen diren bitartean, bere bikotea, bere amarekin dantzan, erromeria nahi ondo pasatzen, osea, eske da... Eske gainera aitzakia jarri dizkio, eske zelako lotxagabea. Horixe, geltuzurrak hemen ez daude ongi etorrik. Are gutxiago festako show erdian. Osea, zer jarretzen du gero, mutilagunaren amarekin trio bat egitea? Ez, 3 asko dira. 3 asko dira. Eske, karo, gaur egun oso normalizatu dago adarra jartzea La Isla de las Tentaciones kaleratu zenetik. Ze, karo, showa oso entretenigarria da, baina benetan ez dakit oso ondo dagoen adarra jartzea, Ondo ez baino showa,
Zein ez zaio gustatzen kotillo pixkat. Hori, araza bestearen abaldin bada. Claro, bai. Egia. Bai. Ba, bueno, orain azkenengoko audia datorkigu. Eso, nahi naiz eta kontua, mendian nikola, lasai, momentu baten despizatu eta bidea galduetela, ez dakit noa jungora bera, ezkerra eskubida, ez dakit galdu inez, ez bidea topatzen eta oinor, ikurten nahi da, ez dakit errein lagunta behar. Jo, ez zelako fan lehialak dauzkagun, Mendian galduta dabil, eta laguntza eskatu beharran guri deitu digun eskak. Bai, hori nahikari espero dut zure etxe. Muak. Ez, baino, niri hori gertatu zitzaidan, txikia nintzen, bueno, ez hori, baino, Antzeko zerbait. Osea, mendineo nire lagunekin, eta jo nintzen, zuzen, eta nire lagunek bai hitz egiten, eta batean, atzera begiratu genuen, eta zezen bat zeon, eta, osea, ez zuen ezerin, bai, aske zeon, azkenen naturan zeolako, baina ez zuen ezerin, baina gu, osea, beldurtuta ez, baina gehiago, osea, hasi ginen korrika egiten pentsatzen, zezena gure atzetek etorriko zanik, baina ezan etorri. Baina gu korrika egiten, zuzen segitu genuen, eta... Zausartak. Bai, eta ez genuen, ez dakigu nora jun ginen. Nei pasau jaten behin bebai, mendira junda, eta behi, ez dakit talde bat, arkitu gaben mendixen, eta gu jarretu gaben aurrera kasuin barik, ze pentsau gaben, ez diela gure gana etorriko, ez? Azkenean zazen lasai hor, eta geizterako orduen, hasi jakun bat gure atetik korrika, eta gu korrika mendian bera, eta claro, ez ginen galdu, ze kaminua oso erresa zan, baina gu mendian bera, eta bella gure atzetik, eta menos mal bakarrik bat. Bestela, igual ziela 20 bat behi. Familia osoa ja. Ez gara bueltatzen menditik, Hori, San Ferminak diruditen. Orduan, bueno, oain, Olaiai jungo gea. Bai, Olaian bilagoiaz mendira, eta gero etorriko gari. Eta Olaia. Venga, eskerrik asko zutagatik. Agur Olaia. Agur. Bueno, orain apur bat izadi Markel eta Maider joan direla, orain beste gai batekin gatoz, apur bat kotilloak eta barrekoak alde batera utziz, danok dakigu kotilloak eta festak nahiko lotura dutela, beti egoten direlako kuadri arteko, lagun arteko edo bikote arteko arazoak eta danetatik. Eta apur bat, festen inguruan top bat edo gogokoena dana itxeko, hemen dauko Kaixo, ni Amaia naiz, eta kontuko dizuet historia bat, ondela bi aste bertatu zaitena, eta bueno, nire noviokin egiten taula izen, eta momentuak zemunean, eta ikusi bere mobilen mensaje bat iritsi zaila, eta zan ere ama, eta flipauta gelditu nintzen, eta jo nintzen berbitatzea, eta zan nire amak ingresau zizkiola 50 euro nirekin egoteagatik, eta ez dakit egin, ez dakit nire amai galdetu, o nire nobioi esan, o ez dakit egin, mesedez lagundu. Eta hirugarrenean jinkasa. Asmatu ditu da. Bueno, esango nuke bakarrik bat asmatu duzula, eta hau hirugarrenan postua izan da. Ronarekin hainbat esperientzia desatseginak izan ditut, horregatik top honen kanpoa geratuko da. Eta nire top bosta hau da. Jager Bull, Vodka Bull, Ginkas, Butano, izango zela Patxaran eta Laranja, Whisky Laranja, eta hori. Topa hau ez da oso finkoa, denbora pasala topa hau aldatzen doa, baina gaur egun hau dela esango nuke. Ez nuke inoiz esango Ronan, ez zarela Ronan zalea. Bueno, baina zen da zure top bosta? Lehen egin dugun bezala ere, saiatu zaitez asmatzen nire gutxienez podioa.
Vale, nik esango nuke hau dela zure podioa, 3. Jin Kasa, 2. Boz Kabul eta 4. Ronkola. Ostras, bi asmatu dituzu. Joder. Bueno, pixka desberdina, baina, bueno, ere top posta gin tonika da. Gin tonik? Bai. Zer bat urte dituzu? Bueno. Ai, ama, ai, barkatu. Bueno, bosgarnean gin tonika, laugarnean ronkasa, 3. Vodka Red Bull, 2. zu bezala butano patxarana kasana jakin, eta lehenengoan gin kasa. Bueno, zure topa ez zait bat ere gustatu, baina errespetatu beharko dut zure iretzen. Bai, ni zure errespetatu dut, tio. Joder. Eta bueno, kubatekin daukan lotura bat dira festak. Eta orain festetaz hitz egingo dugu, eta horretarako zeintzuk dira zure festa gustukoan, Unaz? Bueno, festa gustukoenak bosgarnean esango nuke dela San Marcial Irunen. Bueno, gertu bizi naiz eta azian berezitasuna badu Onjarriko gertu dugu eta jendea ezagutzeko oso festa ona da eta giro polita dago. Gero ere 3. Tolosako inauteriak, oso mitikoak eta oso politak. 2. Bilboko aste nagusia, jende mordoa dago eta beti kontzertuak eta badaude. Eta azkenik San Ferminak. San Ferminak, horiek niretzat hoberenak dira, ni gainera Iruñekoa naiz eta hobeto disfrutatzen ditu. Bueno, ni lesakan. Gaizki... Nik nahi agot lesaka. Oida. Pues esan behar dizuet, Iruña dela San Ferminen puntu gorena, eta lesaka urrengo urterako utzi behar duzuela eta Iruñara etorri. Eta zure topostaz? Bueno, lehenengoa Iruña, Iruña San Ferminak izan duke, 2. aste nagusia Bilbokoa zu bezala, 3. esango nuke Nafarroan daude festa batzuk, izango zirela Gareseko festak edo Lizarrakoak. Eta 5. esango nituzke Iruñako auzoen festak. Bai. Ostras, eta normalan Iruñan edo zitezu, zein zure momentua edo? Nire momentu guztokona izango litzateke txupinazo momentuan, ez bakarrik txupinazoa botatzen dutenean, baizik eta amaiketakoa hartu kuadriaekin edo familiaekin eta hori, eta gero kuadria guztia txupinazora iratea ikustera. Eta niri zea okatzea zu, korrika egitea, udaletxera jutea... Iruñan ez bazara ego inoiz, gomendatzen dizut hori oraindik ez egitea. Ez? Ez, niko oraindik udaletxean ez naiz egon, eta, bueno, baina egoteko txupinazoa ikusteko nire ustez hobeago da Gazteluren parantzan egotea. Azkenean jende asko dago, baina bestean ezin zara sartu eta... Eta giri asko ere ez dago edo? Jende asko bai, jende pila bat dago. Ez giriak. Giriak gehiago oraindik. Hori leku guztietan dago. Bai. Eta gainera uste dute bere herrien edo hirien kanpo daudenik, uste dute aldutela egin nahi dutena eta joaten dira bakarrik edateko intentzioarekin. Zuena ere inauterietan barkatu Iruñan egon zarete edo? Ni bai, baina festan ez. Festan ez? Ez. Eta lesakan? Besta. Ez da? A ber, ni lesakan bai, baina ez asko gogoratzen. Baina, bueno, ustetan zondo pasa nola. Ja, 2 urtetan jo naiz, así que poratzet ondo. Bai, urrengoa jai Iruñera. Etxea usten diazu. Ez dut uste, baina. Ez que data horietan Iruñan, jende pila bat dago. Ni topien jarriko naben Gasteizeko jaixak. Bai? Bai, Gasteizeko jaixako oso onak die. Gazte nagusia bai, edo? Ez, blankak. Andamari zurian jaixak. Oso onak. Jaisten da muñeko bat edo? Bai. Oida? Bai. Eta bueno, kusi ditugu festak eta gugata, baina uste dut amaiera bat eman behar diogula. Bai. Eta bueno, pasatzea horrengoa, baina ez pasa eratearekin. Ondo pasatu gabe. Bueno, eskerrik asko. Agur. Bueno, orain Unas eta Eneko joan direla. Zuentzat, bi sorpresa ditugu, baina bat orain dator, eta bestea bukaeran. Oraingoa, zuentzat abesti bat daukagu, eta abesti hori orain jarriko dizuegu.
Txabaleta herrian, ikusentzunezko bidean, lehen urtean gaudegu, elkarrekin beti gu. Ikasi dugun guztia, kamerak eta argia, eskolan lanta jolas, opariak eta magiaz. Ikoko lehen urtea, gabonak hemen daudeta, ospa dezagun denok biren, arro biharko. Oina, me encanta. Bai, es que nire abeste bai. gugea. Benetan. Oso martxoso da, Bai, bai. Kristo morritxa. Nik egingo nuke, egunero, goizeko 8:00 abeste jarri. Bai, Eta denak nik esatuko animoak gara, igotzen ziur, bai. dut, bai. Eta gaina horrela ikasten dugu. Talko genuke dantza bat egin kurtsubukarerako. Bai. Bai. Bueno, bai, egia esan da, bai. Ez dakit oso ondo dago. Animatua, divertigarria, gaina laia ontzako abestia dirudi. Eta, bueno, abestia hau jarri dugu hasiera emateko atal berri honi. Nola ez lehen gure bigonbidatu kolaboratzaileak alde batera utziz, eta edaria baita, uste ez dakita edatera jundiren edo zer. Baina, bueno, gehien bat orain, gabonetan gabiltzala, bi pertsona mota egoten dira. Gure lehengo bi aurkezleak edatea jundiela, eta besteak hotzarekin, haien etxean geratzen direla, gabonetan, pelikulak eta mantarekin, txokolata ikusten, tekiti, eta horrein bat anedota geratzen dira gabonetan. Eta hortarako gure Olatz laguna dator, nahiko aditua dena gabonetako anekdotetan. Kaixo, Olatz. Aupa! A ber, gabonekin etortzen dira historioak eta adibidez, ni errege magoekin hainbat historio ditut, ze normalean usten duzute edari bat edo janari bat edo horrela. Erregei? Bai. Eta adibidez, nire familia usten zute bi Rafael Osuri eta bi Esne Basu. Eta beste basu bat kolakauarekin eta kon beste bonboi batekin, jo que se, la caja roja, baina marroia. Balta zarrentzat. Ai, bueno. Keixatu, hori esan egin funtzionatzen dula. Horrela jarraitu. Opoionak ekarri baldin badizkizute, jarraitu Rafaelo jartzen. Ta adibidez, beste anekdota bat da nire familia, erregemagoak... Olentzero ez zu egiten? Bai, baina olentzero da bakoitza beretzean. Eta gero ja erregemagoak nire mama etxean. Bale, denok batera. Bai, eta hor... Horrela egiten dugu baita. Eta hor egiten dugu urtero zerbait berezi. Adibidez, pasaren urtean, nire izeko da eskuinekoa. Eta orduan, denok jarri ginen, mozorro bat de Podemos. Ai ama, ai ama. Bueno, divertigarria, ziur zuen familia ez dut aspertuko gabonetan. Ez, badirudi ez. Sorpresa. Bai. Zuek daukazu historioren bat edo? Ni daukot bat, txikitan, Herriko plazan jartzen da Olentzero kaseta bat, eta horra, egun baten, ez dut, 23 dela, edo 24 ez dakit, 24, bai. Eta doie Olentzero, bai, eta Mari Domingi. Eta zagertatzen da, ni txikisa nintzen, eta nire ama, nahi zaben, ataratzea, mitiko argazkisa, Olentzeroekin, eta... Zenbat urtekin? 5 urte eukiko da, Bale, eta niri... Itxaso txiki. Bat zuztien, eta esazuzten nire jarri argazkirako, no seke, eta esan naben ezetz. Esan naben ezetz, ze usaintzen zotzen hankak, Olentzeroi, eta esan naben, ni horrekin ez nosatara bian argazki. Eta nire ama, ai ama, kristol lotxatuta, tipua zegoen bere lana itxen, eta ni esaten que, ai ama, supertxarto nire ama. Bueno, guan edo eta bestela, ja ez dugu egiten, zeia helduak ea, baina lehen, txikagoa ginenean lehen abezaroan, 15 urtekin inguru edo, 12an, 31 bakoitzean, nola ez bakoitzak matxa jaten ditu, 12 matxa. Eta txikitan, nire zitezkidan gustatzen, eta nire nahiari ez da. Orduan, matxen guda egiten genuen. Orduan, jendeak matxa jaten zitunean, guazte ginen gure artean matxak botatzen, eta jendeak ez zegoen ez esan, ze okupatak zeuden jaten.
eta orduan nahiko divertigarria zen, eta nik kriston punteria txarra neukanez, bueno, eta dudanez, ni anaiaren inguruko familiar guztiei botatzen izkien matxak, eta gintzen izkien ondoko eta horrela jazten zituzten 12 matxajan eta 11 jaten zituzten. Eta nahiko agobiatak sentitzen ziren ze ja ez zituzten haien desioak betetzen eta ze 11 matxa zituzten 12 orde zenik botan izkien horpegira. Botatzen eta gero bi muxo maten izkiogu gure familiar bakoitzari, orduan, amaiera hon bat egon da gure artean, eta hori. Bai, azkenien anekdota honek, gero urte batzutara ontxe gogoratzen ditxozu eta guri amoten. Momentuan, ze kriston broka bat azizkidaten, baina, orain divertigarria da. Bai, niri olentzero horrek ikusi bestu. Ala beste zerbait. Ni matxak beti, baina txikiak, eta orduan, barra egiten badozu kanpanai erdi, ez, baina txikiak zadaukagu lenguzu txikitxoak. Bai. Ta hain txikiak dira, ze egiten badozu barre kanpanaian erdian, ateratzen zaizkizula sudurretik. Ai ama! Ba, niri gertatu zitzaida. Ai ama! Min bat. Gominolak edo... Ai, lakasitos. Gominolak? Baina ze bat duzu bost. Gatik. Bai, mi eskertu lan eta divertigare kontatzeagatik. Ea beste baterako gehiago dakizkigun. Hori da. Agur. Mi esker. Agur. Are txabaleta herrian, ikusentzunezko bidean, lehen urtean gaudegu, elkarrekin beti gu. Ikasi dugun guztia, kamerak eta argia, eskolan lanta jolaz, opariak eta magiaz. Ikoko lehen urtea, gabonak hemen daudeta, ospadezagun denok biren, arro biharko karreraren. Bueno, olatzen kontakizun honen ostean, hemen ditugu Markel eta Manes, gaur pelikulaen inguruko top bat egingo digutela. Eta, ez edo zer pelikula, Gabonetako pelikulak. Eta, ze moduz zaudete? Egunon. Kaixo, ni Markel naiz. Kaixo. Gaur gure irrati sekzioan, gai berezi batean murgiltuko gara. Gabonetako magia eta zinemaren artean bidaia zoragarri bat eginez. Gabonak ate joka ditugu, eta denok dakigu urteko garai hau ezin hobea dela etxan manta. Gabonetako filma bat eta txokolate bero batekin gozatzeko. Arrazoi. Gaurkoan, top bat egingo dugu, guretzako diren top 5 Gabonetako filmik onenak. Eta, egon adiz, zeren eta film hauetako bakoitzak Gabonak beste era batera bizitzeko aukera emango dizue. Hasi gaitezen. Markel, hasi zu, zuretzat zein da zure top 5? Ni Markel naiz, eta nahi ziren asko gustatzen zait, da gehienak badakigu Gabonetako pelikulak ez direla honenak, baina bade batzuk pena merezi dutenak ikusteak Gabonetako esentzia kapturatzen dutelako. Hau da nire top 5. Top 5 nire da Polar Express, pelikula 2003 aterazten eta Robert Zemeckis zuzendu zuen, pertsonak egin du Back to the Future, Naufrago, Forrest Gump eta abar, eta oso pelikula polita da, musika zoragarria da, eta bastante gustatzen zait. Gero, nire top 4 da Solo en Casa edo Home Alone, deitzen duten Estatu Batuetan. Pelikula 1994koa da, eta Gabonetako esentzia kapturatzen zuena. Nire 3. topa izango zen Klaus, pelikula hau ez da Hollywoodeko, espainiarra da. Animazioko pelikula da Netflixen. Pelikula hau bihotz askorekin egin zen, eta gainera Disney pelikula zarretako esentzia kapturatzen zuen. Bere animazio klasikoarekin. Ez duten erabiltzen teknikolorra Mago de Oz bezala, baina
erabiltzen duten akuarelak animazio tradizionala, eta hori asko gustatu zitzaiten. Geroago, daukeu Die Hard, edo Jungla de Cristal, hemen ditzen dugu bezala, que da, bueno, akzio pelikula bat, oso divertigarrena dana. Bate da pelikula gabonetakoa da den edo ez, baina ere oso pelikula divertigarrena eta ondo da ikusteko. Eta lehenengoa, eta niretzat hobena pelikula da espektakularra, osea, brutal, Nightmare Before Christmas, edo hemen ezagutzen dugu bezala Pesadilla antes de Navidad. Pelikula egin zuen Henry Selick, que bueno, persona egin zuen Coraline pelikula, baina zuzendaria, produktorea, guionista eta produkzioaren atzen zegoena Tim Burton izan zen, eta brutala. Bainzu. Bueno, ni Markelekin ados nago lehen bi filmetan, Polar Express 5. eta Home Alone 4. Baina The Nightmare Before Christmas jarriko nuke 3. Bigarren jarriko nuke Rise of the Guardians. Gomendatzen dizuela ikustea, familiarekin, gainera, Love Actually. 2003an aterata Richard Curtis egina. Eta horrela emango diogu amaiera gure sekzioari. Espero dugu top 5 film hauek zuen etxeak ilusioz eta berotasunez betetzea, eta gogoratu Gabonak ospatzeko modurik onena maite dituzun pertsonekin une bereziak partekatzea da. Eta zinema horretarako aitzaki perfektu izan daitek. Jo, ez pelita. Eskerrik asko. Bai. Are txabaleta herrian, ikusentzunezko bidean, lehen urtean gaudegu, elkarrekin beti gu. Ikasi dugun guztia, kamerak eta argia, eskolan lanta jolas, opariak eta magiaz. Ikoko lehen urtea, Gabonak hemen daudeta, ospa dezagun denok biren, arro biharko karreraren. Bueno, ja, gabonetako atalak alde batera utziz, espero gure entzule guztiek jakitea gabon hauetan ze pelikula ikusi eta ze edari mota edan dezaketen. Ez dakit, espero eta goz egotea. Itxaso? Bai. Bueno, ja, ikusi dugu hemendik gutxi 12 iritsiko direla, orduan dauden guri entzuten eta gure anekdotak entzuten eta jakiten, ezta? Bai, hori da. Sorpresa honetarako dauko kolaboratzaile gehienak, danak ezin izan die etorri. Bat, kanpaiak, baina aldatuta lakasituekin, ze mahatxak ez. Eta hori, apur bat, zuekin konpartitzeko momentua, ze, 31 jaieguna da, eta ez dobingo zuzenik eta ez ebez, ontxe zuekin partekatzeko hau, momentu familiar bat dala eta momentu bastakit polis bat. Eta, apur bat, ronda, zuek ze jaten dozuen mahatxak edo beste zer? Mahatxak beti danik. Beti danik mahatxak. Bai. Beti mahatxak, largasitos da... Largasitos, terrible. Baina mahatxak, batzutat zuritutak batxilean intzenen, eta orain normalak, Baina ez zuritzen ditut. Demora baten baldin badit zuritzen ditut. Ez durakin bai, hori. Bai. Eta gero bukaren egitezet, como bola bat de pepitas. Kenen tradizioa da, eta... Bai, urtean behin. Hoi da, mahatxekin jatea... Ez ezin dotar naztu mahatxekin. Baina... Baina, Liberian momentu politua da, Bai, eta adibidez ni nera nahiai begiratu eta bera, parez zeotea, me hace gracia. Eta bestiok? Denak matxak. Bai, denak matxak.
Bueno, eta aurten zuen desio edo horietako zerrendetako gauzaren bat bete dezue. Bai, Bai. batxiko nota bastante normal. Aprobatzia. Bai, aprobatzia. Bai. Eta jazta uste, ez nekan proposito asko. Bueno, errealista orduan. Realista, bai. Eske azkenen. Jartzen proposamenak zen beti, gero ez dut ez errez egiten, orduan... Ez dituzu betetzen? Ez, orduan ez dut jartzen proposamenik. Bai, bueno. Ni lehengo egunen hasi nituen urrengo urteko proposituk jartzen, baina uste ez direla esaten, no? Azkenen sekretuak dira. Itxotena da Pinteresten tablero bat. Bai, nik bai. En plan, urren urterako nahi duten bibrak edo, ez dakit. Bai. Eta argazkikin eta Bai, guzti. bai, Bai, bai. Ba, ni ez. Nik ez da, nik ez zer egiten inoiz. Ni ez du niten, baina Zertarako? TikToken ikusi non eta iten hasi nintzen. Estetik. Bai. Bueno. Eta hoi, azkenen, igual, beste kultura batzuetan beste gauza batzuk egiten dute, o zuek badakizute, o ze. Bai, bueno. Bueno, ikusi dugu 4 minutu falta direla 12ak iristeko, eta lehen itxasok esan bezala, 31an, 12an, ja urtez aldatzen dugu. Tamalez ez gaude familiarekin, baina, bueno, zuek zeaten ez gure familia, zuekin ospatuko ditugu... nola... Kampaia, izateko garatzen. No ez gare Pedrotxe, baina, bueno, zaiatuko gare zerbait. Ez gare Pedrotxe. Itxen, utzi, nik ez ditut hartu. Ezin duzu hartu? Bai, hartu behar ditut, baina ez ditut hartu. ASMR, bain. Bueno, bezakatzea multzo bat eta jutea 12 kontatzen eta jaten. Ez du balio lehenago jatea, Ez, hoi bai, txarra. zorte txarra. Desioren bat, en plan, pentsatu galezo bat dituzun bitartean, edo ez? Ez, eske azkenen igual ez digu denbora ematen, baina hoi egiten da. Vale. Ez da samea, ez? Ez. Jaten duzun bitartean peta. Vale. 12 edo bat? Como 12? 12 desio edo desio bat? 12 desio. Amabi? Osa, hoi suposatzen da izan dara. Suposatzen da inbidada hori. Baina osatzkat pentsatu behar da hori. Bai. Bueno, ya la casita kalde batera utziz, ya 12 kanpaiak hasiko dira. Bibi! Iru! Eman bihotzeratuta. Lau! Bost! Sei! Hoy. Are chavale gaude gu elkarrekin beti gu ikasi dugun guztia kamerak eta argia eskolan lanta jolas opariak eta magiaz